entzuten zait? Bai? Zaie? Entzuten da? Horrela, hobeto? Bai? Pues mikrofono gabe. Bueno, saiatuko naiz fuerte hitz egiten. Uste dut guztiok gaudela, ja izen eman dugun guztiok hemen gaudela, ezta? Bueno, hasiko naiz eskerrak ematen, gaur egun politago atera da, baina, bueno, pues, atzo izan genuen egunarekin ona bertaratzeagatik, eskerrik asko guztioi. Hau izango da, Nafarroako irakurle kluben topaketaren 13. edizioa, euskarazko 6. egiten dena, eta, bueno, eskerrik asko zuei guztioi hemen egoteagatik, eskerrik asko baita Kontseilerei Andereari eta liburutagiko pertsonei. Nafarroako Gobernuko liburutegi zerbitzuaren izenean, pozgarria da ikustea, batetik urtetik urtera irakurle talde gehiago badaudela, duela 13 urte 100 piko zeuden, eta gaur egun badira 450 piko. Pikoak ez dakizkit zehazki, baina norbait jakin nahiko balituzke, badaude. Eta euskarazkoei dagokienez ere esan, direla 40 inguruan gabiltzala, eta gainera Nafarro osoan zabaldutakoak, edatutakoak. Eta hain zuzen ere, badakit hemen gaur, Tuterako euskarazko irakurle taldeko kide batzuk badaudela, Leitzakoak ere bai, beraz, hori ere, pozgarria da. Pozgarria da, eta gainera, olako Nafarroako irakurle talde kluben topaketan ospatzeko zerbait. Ikustea urtetik urtera irakurle taldeak, behintzat, ibilbide luzeago edo motzagoarekin, baino segitzen dutela, baten bat berria sortzen dela beti, eta izen ematea ere handitu egiten dela. Eta, hori erakusten dute adibidez, aurtengo izen ematea, 54 pertsonetakoa izan dela, iaskoa, baino handiagoa. 24 irakurle taldeetako jendeak eman duzu izena, baina, 24 irakurle talde hauek errepresentatzen dituzte, lehen aipatu ditudan 40 piko guzti horiek, ezta? Eta hori, eskertzekoa eta pozgarria da. Eskerrik asko baita ere liburutegiko taldera gileari guzti hau antolatu eta gu guztiok hemen egon alizateagatik, eta baita ere gaur hemen egongo diren langileei guzti hau ongi atera dadin eta gu alik eta hobe egon gaitezen. Besterik gabe hitza emango diot kultura eta kirol saila departamentuko kontseilariari, Rebeka Esnaolari, berak ere bere agurra egin dezan, eta ondoren hitza emango diogu Saraietan ereari. Bai, Rebeka, zurea hitza, eta eskerrik asko hemen egoteagatik. Egunon guztioi. Atsegin handia da beti zuekin egoteko privilegioa izatea. Eta ongi etorria ematea bai Nafarroako irakurle talde ugarietan parte hartzen duzuen guztioi. Bai eta jakina taldeen koordinazioaz arduratzen zareten guztioi ere. Beraz, eskerrik asko gaur goizean Nafarroako liburutegira etorri zaretenoi, Nafarroako euskarazko irakurle taldeen, ohiko topaketa honen, 6. edizioan parte hartuko baituzue. Me permitiréis que siga en el castellano y termine en euskera. Hoy ponemos fin a una semana intensa de actividades en la que espero que hayáis podido participar de los talleres, charlas, recitales y teatro, y que comenzaba hace una semana en el auditorio de Barañain con una dedicación especial a la figura de Carmen Martín Gaite y un sentido homenaje a los primeros clubes de lectura de nuestra comunidad que comenzaron su andadura precisamente en Barañain hace 25 años. Y
y es que los clubes de lectura habéis demostrado ser una importante herramienta de movilización para la lectura y el desarrollo personal, convirtiendo a las bibliotecas en infraestructuras sociales de generación de vínculos, respeto y confianza. Además, en el caso de los que se celebran en euskera, sin duda, favorece la generación de relaciones sociales que se viven en lengua propia, además de animar a la publicación de libros en euskera. Tenéis por delante una jornada para recordar y alegrarnos porque en la actualidad Navarra cuenta con 276 clubes activos, de los cuales 233 son en castellano y 43 en euskera, y que reúnen aproximadamente a 5.200 personas, poniendo a su disposición más de 1.000 títulos. Así que quiero agradecer y poner en valor este gran trabajo que se traduce en la generación de una comunidad con mayor pensamiento crítico, confiando en el poder del libro, de la palabra impresa y de un diálogo posterior. Por tanto, os animo a seguir formando parte y a compartir esta experiencia con vuestro entorno para seguir tejiendo y sumando más miembros a esta gran familia. Alabo vuestro compromiso, tanto desde la coordinación como desde la participación, así como la ilusión que espero renovéis en cada reunión. Los clubes de lectura lleváis más de una década demostrando ser un importante recurso para la lectura, pero también para el desarrollo personal y el fortalecimiento de la convivencia, favoreciendo la cohesión social, la integración, la solidaridad y el compromiso. Por eso seguiremos apoyando y reforzando esta iniciativa que nos enriquece a todas y todos como sociedad desde el recurso que los hace posible, la red de bibliotecas y las personas coordinadoras de los clubes. Sin su dedicación y sin su trabajo esto no sería posible. Bukatzeko, aipatu nahiko nuke irakurle taldeak benetako, altxorra direla gure komunitatean. Eta eskerrak eman nahi dizkiet hori ahalbidetzen duten guztioi. Izan ere, eskuzabaltasunez ari dira, eta haien laguntzari eta parte hartzeri esker. Nafarroako kulturgintza aberazten da. Era berean, partaidetza sustatzen dute gizarte eta kultur sarean. Loturak sendotuta lurraldearekin, hizkuntzarekin eta idazleekin. Bai eta parte hartzaileek egiazki estimatzen eta aintzat hartzen dituzten tokiko gaiekin ere. Os deseo una buena jornada, disfrutad del diálogo entre Nerea Ibarzabal e Irati Majuelo, del recital poético Biarraren egietan con Martín Vidaur y Madi Sarasúa, y que vuestro interés por la lectura os traiga de nuevo a este encuentro en próximas ediciones. Barkatu nire euskeraz eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Rebeka Saul. Eta, gaurkora etorrita, gaurko topaketan, konbidatu dugun idazlea Nerea Ibarzabal izan da, eta Nerea Ibarzabalekin hasieran Irati Majuelok egon bartzuen, baina, bere agenda oso komplikatua da, eta Sarai Roblesek hitz egingo du, Sarai Roblesekin solastuko da Nerea Ibarzabal. Nerea Ibarzabal, uste dut gehienok ezagutuko duzuela, baina, bertsolaria da, Bizkaiko txapela berak dauka, eta azkeneko Euskal Herriko txapelketetan finalera ere iritsi zen. Idazle ibilbideari dagokionez, Bar Gloria uste dut guztiok, hemen gauden guztiok irakurri dugula, eta uste dut bere obra nagusia dela. Gainera gaztelerara ere itzulita dago, eta horren inguruan arituko dira. Haur literaturan ere aritu izan da, badauka liburu bat argitaratuta Jakelinen egunerokoa deitzen dena, eta bestetik Txakur-Gorria kolektiboaren kide izan da. Txakur-Gorria ilustrazioa literaturarekin, abestiarekin eta bestelako disiplina batzukin kombinatzen zuen mikrokooperatiba batzen, eta lau pertsonak osatzen zuten, eta haietako bat Nerea Ibarzabal zen. Feminismoaren inguruan ere hausnarketa batzuk egiten zituzten berta, baina, ez nez gehiago luzatuko. Eta, hoxe, berarekin Sarai Robles egongo da, solasean. Sarai Robles pensatzen duten ezagutuko duzuela, Sarai Robles Nafarra da,
Nerei Barzabal, bizkaitiarra da, baina Gipuzkoa bizi da. Sarai Robles Nafarra, bertsolaria, gainera finaletara pasatu dela esan dit, oraintxe, beraz zorionak. Eta, horretaz aparte literaturari dagokionez ere ekimen kolektibo batzuetan atzamarra, bai, ez da, ongi esan dut, parte hartu izan dut, bestelako batzuetan ere bai, eta orain badabil Euskal Herria irratiak antolatuta edo sustatutako podcast batean parte hartzen edo koordinatzen zuzentzen. Beratzen, ditzen da, podcasta, eta bertan euskal kultura eta literatura besteak beste lantzen dituzte. Hau esan da, hitza zuei, pasatuko dizuet, hementxen, zuen aurkiak, eta espero gozatzea. Bai? Egunon, eta hasi aurretik, nola ez eskerrak eman bai Inesi, bai kontseilariari haien hitzengatik, eta batez ere Nafarroako liburutegiei eta irakurle taldei. Topaketa hau posible egiteagatik beste urte batez, eta baita ere urte osoan zehar, ez bakarrik topaketa hauetan, literaturari txoko hori egiteagatik Nafarroako luze eta zabal guztian. Ez naiz sobera luzatuko, Inesek ongi azaldu bezala, Nerea eta biok solasalditxo batean arituko gara orain, Nerea ezagutuko duzue, 1000 gauza esan litezke berataz, baina nik sarrera moduan esango dizuet, bertsolaria, idazlea eta kazetaria dela, Markina Xemeindarra, eta ongi etorri, Nafarroara, Iruñera, zer modu zaude? Eskerrik asko, oso ondo, oso postik, eskerrik asko denoi, Inesi eta irakurle talde guztioi, solasailea antolatzeagatik, gu gonbidatu izanagatik, liburua aukeratu izanagatik, niretzat hori handi bat da, eta oso postik nator paisaia elurtuari begira etorri naiz goizean, eta goize derba pasatzeko. Zorionekoa gu olako espazioak existitzen direlako, kanpoan alako hotza eginda, hemen goxo-goxo bilduta egonen garelako, zer eta literaturaz hizketan, eta lagun ezin hobeekin inguratuta. Ongi baderetzozu Nerea, Bar Glorian bete-betean sartu aurretik, nik galdera orokorxeago batzuk egin nahiko nizkizuke. Inesek eta biok aipatu dugu bertsolaria, idazlea, kazetaria zarela, eta hori pertsona bakarrarentzako etiketa asko dira, fazeta asko dira, eta igual publikoenak, edo jendeak gehien ezagutzen dituenak, badira bertsolari eta idazle fazeta horiek, eta gian askotan galdetuko zizuten, baina nik ere galdetu nahi nizuke, ea batarekin, bestearekin baino gehiago identifikatzen zaren, bat bestea baino gehiago gustoko duzun, bertsolari eta idazle fazeta horiek, edo nola bizi dituzun, zure alde guzti horiek. Uste dut igual norberaren identifikazioak ere zerikusi handia daukala jendeak zerekin identifikatzen zaituen, eta nik uste dut momentu honetan, eta behar bada bizitza guztian zehar, bertsoarekin lotzen hauela jendeak. Naiz eta idazketa ere beti egon den nire bizitzan uste dut umetatik, idatzi izan dudala, gehiago igual arlo intimoan bizi nuen jardun bat zen, gero bertso eskolan eman nuen izena, eta orduan bertso eskolaren bidez plazara saltoa bertsoaren bidez izan zen, orduan jendeak horrekin lotzen hau, eta neuk ere nolabait literatura, arlo intimoan mantendu izan dut luzaroan edo, baina beti izan dira bi elkar ukitzen zutenak, nire antzerako gauzak ziren. Eta ez dakit, zehozeri buruz hitz egin beharko banu seguridadez, segurazki bertsoari buruz seguruago hitz egingo dizut, uste dut gihar hori landuago daukadala, bizitza erdi baino gehiago daramat hortan, eta horrez gain komunitatea eta laguntaldea ere eman izan dizkit, literatura, arlo bakartiago bat izan daiteke, kenduta irakurle taldetara zoazen momentuak eta azokak eta bestelako aurkezpenak, nahiko bakartia da, idazketa prozesua bakartiagoa da behintzat hasiera batean, bertsoa beti dago igurtzian, eta beti mantentzen zaitu oso alerta, orduan, desberdinak dira, baina uste dut, bizi ere bertsotatik bizi naizela momentu honetan, orduan jaten ematen dizun eskuari oska zaio egin behar ez dut esango orain. Literatura gehiago maite dudanik bertsoa baino, baina biak daude hor.
naiz eta, bueno, bai, liburu bakarra daukat behintzat bakarka idatzitako ardu, ez dut konparatuko, ez dut agian maila berean nire bizitzan momentu enten. Igual urte batzuk barru berriz egingo dizugu galdera hori eta ea erantzun aldatzen den. Heldu nahiko nioke aipatu duzu idaztea prozesu bakartiagoa dela, bertsolaritza baino, zeia da bertxotan, bertso eskoletan elkartzen gara entrenatzeko, lagunak dauzkagu, bertsoa bera ere beti kolektiboan egiten den zerbait da, baina egia da zuk idazketa modu kolektiboan ere landu izan duzula, Inesek aipatu du Txakurgorriak sormen kolektiboko taldean, kooperatiban ibili zinela urte luzez, desentez, lehenengoan gara komentatzen zenbat eta bai, desente. Idazketarai dagokionez ere, ez da bakarrik liburu hau egin duzuna, berrian zutabegile aritu izan zara, Bizkaiko hitzan ere bai, eta galdetu nahiko nizuke, bizi izan dituzunez, bai sormen prozesu kolektiboak, bai bakartiagoak direnak, nola bizi izan dituzun bata eta bestea, eta zer eman dizu batak, zer besteak, nola, esperientzia horiek nolakoak izan diren? Zentzu hortan, segurazki Txakurgorriak eman dit, mundutxo hontan jarraitzeko erabakia hartzeko aukera edo. Txakurgorria sortu zen, lau lagune ginen taldean, ja gero utzi genuen kooperatiba, bizitzak gainezka egin zigulako momentu batean, baina Anela Baka, baita ere bertsolaria, Malena Menabar, bertsolaria eta ilustratzaia, eta Marine Arbeo, hirugarrena, ilustratzaia baita ere, bertsolaria etzen bakarra. Baina, hirurok elkartzen gintuen hitzaren ganako, irudiaren ganako lilurak, karrerak amaitu genituen, nik kazetaritza, besteak euskal filo, arte ederrak, hau da, karrera ondorengo bidea oso argia ez daukaten karrerak, esango dugu, eta unibertsitate garaian ja hasi ginen pixka, elkartzen, ipuntxo batzuk idatzi, ilustratu, gure lehenengo esperientzia edo izan zen, nik ipuin txiki bat idatzi nuela, mikroipuin bat hor, mikroipuinak modan zeuden garaian, Erasmusean, eta Marina eta Malenek marraztu, eta gero egin nuen unibertsitatean imprimitu, guk, hola, ilegalki esango dugu, imprimitu hango impresoran, josi, eta artisagoa soka batera junginen, gure eskuz jositako liburutxoak saltzera, hori, ez dakit, 20 urterekin edo, horti dator Txakurgorria izena, ipuñaren izena zelako Txakurgorria, eta geroztik Facebookeko orrialde bat bihurtu ginen, eta gero hortik eskaera pilo bat, azkenean hainbeste eskaera iristen zitzaizkigun, bai irudiena, bai ipuñenak prensan kolaboratzeko berrian hasi ginen idazten eta ilustratzen eta bar, nolabait forma juridiko bat hartu behar izan genuela, izan zena kooperatiba elkarte txikia edo, eta sartu ginen ekonomia sozialera aldatzailearen multzotxo hortan, jende pilo bat ezagutu genuen hori kooperatiba txikietako jendea, eta hortik bizi izan ginen, hau da, asko espero gabe, eta nolabait frenoa jarriz mundu laboral normatiboari, karrera amaitu, eta oraindik ez sartu hezkuntzan edo takin nun, hori izan zen orduan, kolektiboki uste dut askotan erabakiak, ez beti errazago, baina bai ausartago hartzen genituela. Nik banaka joko genituzken ate pila bat joko genituen elkarrekin, taldetasunaren babesean, eta ez elkarri ematen genion segurtasun hortatik, hori, berrian kolaboratu, hitzetik hortzerako gioiak egin genituen urte pare batean zehar, Durangoko azokako kartela egin genuen beste urte batean, pilo bat gauza, bere momentuan amestu ere egingo ez genituenak, bulego bat geneukan, laguna ginen, paradiso bat zen, da pila bat ikasi genuen prozesu hortan, ez genion ezeri ezetz esaten egin genituen, ikusentzunezkoak egin genituen errezitaldiak, edo zer. Eta nik banaka gaur egun denari izaten dut, hori ez, jote zera pixkat konfortzonarantz, baina garai hori izan zen oso experimentala eta oso ederra, utzi genuen, gauza asko geneuzkalako bizitzan, eta egin handi baten, bertsoak ere nire bizitzan behintzat, eta hainbeste pixu hartu zuen momentu baten, nire bizimodua astelenetik ostiralera bulegoan, eta ostiraletik igandera bertxotan ez delako jasangarria. Orduan gero bide autonomo eta, sormenetik konektatuta, baina bakartiagoa. Eta ez dakit zein nahiago dudan, ez dakit. Bar gloria bat, adibidez, olako historia bat, nik oso gertu sentitzen nuena, hori bai sentitzen nuen, pixkat neuk kontatu beharreko gauza bezala, neuk egin beharreko lan bat, Txakurgorrian lantzen genituenak ere, zeuden gure kezka personalak, baina beti pasatzen ziren, hori ez kolektibotasunaren galbae batetik, o izan feminismoa, edo izan beste ikuspuntu kritikoago bat. Orduan, etapak bizitzan, eta bakoitzan batek funtzio bat eukidu.
Oso kurioso egiten zait, ze hasiera batean nik pentsatu beharko banu kolektiboan sortzea edo banaka sortzea zein den erresagoa, kasi iruditzen zait erresagoa bakarka sortzea dela, edo askatasun handiagoa duzula nahi duzuna esateko, baina egia da bestalde hori ere baduela, babestuago zaude, eta horrek ere beste askatasun mota bat ematen dizula, ez? Hori da, eta gero da erabaki asko, claro, kolektiboan zailagoak direla, ez? Eta lau izaterakoan, batek gogo handiagoa zeukan gauza batzuk egiteko beste batek ez, baina basoaz igual talderen inertziaz, eta ez, bazeuden normala den bezala, edo zein taldetan dauden eztabaidak eta desorosotasunak, baina hala ere, esango nuke ezagutzera emateko momentuan eta plazaratzeko momentu hortan Txakurgorriak lauron bizitzetan izan zuela ikaragarrizko inpaktua, eta eskertuta, hil egin genuen txakurra, eutanasia, baina maite izan genuen txakur bat izan zen. Bale, pixkat aipatu duzu, Txakurgorriak bukatu zen, baina ibilbide luzea izan zuen, jende askok oso gertutik segitzen genuen zuen lana, nik beti Durangoko azokan zuen estana bilatzen nuen, eta gogoz irakurtzen dituen zuen lanak. Bertsoan ere, geroz eta presentzia handiagoa izaten hasi zinen, zure izena bolo-bolo ibili zen, eta aski ezaguna zinenean heldu zen Bargloria. 2022ko irailean ikusi zuen argia, eta bete-betean liburuan sartu aurretik galdetu nahiko nizuke Bargloriaren aurreko hilabeteen inguruan. Nolakoa izan zen Bargloriaren prozesu edo sortze prozesua edo nola bizi izan zenituen hilabete horiek? Guztira urte pare bat izango ziren, nila pandemia hasi zenerako edo baneukan buruan, gainera, zirriborro bat erdi, hasiera bat idatzita neukan, Eusko Jaurlaritzako kultura diru laguntzetara aurkeztu nuen, justo pandemia etorri zen, laguntza eman zidaten, orduan harrapatu ninduen pixka sorruen prozesuak pandemiaren erdian, eta holako lehen ere liburu horrek baldin bat zeukan joera nola esaten da? Barrurako bat, ez dakit nola esaten introspektibo. Barrurako begira baldin bat zeukan pandemiak uste du gehiago areagotu zuela, orduan pixka bat oso ilun egon nintzen sormen prozesuaren hasieran, baina mugak eta kendu zituztenean, eta atera gintezkenean, eta hori dena, hasi nintzela pixkat elkarrizketak egiten, ez dut esan, baina liburu egiteko elkarrizketa desente egin dituen, tabernan lan eta bizi izandako pertsonei, eta orduan hartu zuen prozesu etnografikoago moduko bat, ez zen bakarrik nire obsesioa, batean jendearen testigantzak ere bai, eta liburua azten joan zen, eta gero idazketa prozesu gogorra edo, intensoena, auto-isolamendu prozesuekin tartekatu nuen, hau da, hartu udako hilabeteak, jun, ez dakit nora, kendu mobila egonan, ez dakit zemat azte, zaila egite zitzaidalako, esan duzu bezala, bertsoa hain presente egondan nire bizitzan, ezinezkoa egiten zitzaidan konzentratzea. Hau da, bertsoak exigitzen du, egunero albistegiak irakurtzen egotea, egunero gaurkotasunari oso lotuta, jendeari oso lotuta, ez? Nolabait zure zentrutik, pixkat urrunago, zure zentrura konektatuta, baina, beti vibratzen, ez? Eta, karo, holako historio bat idazteko, edo zein gauza pixkat obsesio konkretu bat eskatzen dizuna, nik ezin nuen. Azten nintzenerako eserita irakurtzen, jun behar nuen ez dakin nora, orduan, isolatu nintzen erabat, eta argitaratu zenerako 2022ko irailean edo argitaratu zen, hor aurreko hilabeteak gehiago izan ziren edizio prozesuan bete-betean, eta hori ere lehenengo ez bizi izan nuen, Txakurgorrian ez geneukan editorerik, hau da, gu ginen gure editoreak, eta ez dago inor agian esango dizuna, hau, kakaba da, ez? Kakaba da edo, kendu parrafoa, ez? Malguagoa zen. Hemen prozesu honetan, Susako Leire agertu zen, Leire López, eta arekin izan ziren, hilabete mordo bat, moztu, kendu, jarri, gehitu, ezabatu, ez? Pixka bat testutik distantzia bat hartuta, eta zu ere, nik uste dut idazten duzunean oso lotuta zaudela zure esaldiei, eta uste duzula esaldi horiek ez horregon behar dutela derrigorrez, baina uste duzunean reposatzen konbutxa bezala, ez? Eta gero bueltatuta esan, ze gadukago hemen, igual aukendu daiteke, ez? Eta berdin funtzionatzen du. Orduan, azken urtea gehiago izan zen kimaketa lan bat, eta
Bueno, prozesu polit bat izan zen. Ez dakit nola egin, uste dut oso intuitiboa. Orain azten ez pentsatzen da, orain saiatzen nabil beste zer idazten ez, baina sumatzen ditut askoz beldur gehiago nire idazmaiaren inguruan, esertzen nahi zenero, hor sumatzen dituenak baino. Osa, bueno, lehengo aldia, ez dakit. Bai, ausartago edo, ez dakit, inozenteago baita ere. Bai. Interesantea hori, ze justo galdetu nahi nizun, ea beldurre mate edo izan ote zenuen sormen prozesu horretan, ze espektatibak behintzat, zeuden, edo nik somatzen dituen zure inguruan, ez? Nere Barzabalek liburu bat aterako du, eta nire inguruko askok esaten zuten, nereak atera behar du Harry Potter euskalduna. Edo ez, nereak egin barko du zer, eren sugeekin, eta eta bazegoen, gogo hori jakiteko zer sortuko te zenuen, eta zuk sentitzen alzenuen. Presio hori espektatiben zera, edo... Ba, igual, ez hainbeste. Ez hainbeste, ze ez zegoelako aurrekari argirik. Osa, ez zegoelako novela bat esango zuena nereak nola idazten dituen novelak. Orduan, esperoko ziren eren sugea, baina nire inoketzian esaten eren sugeak espero zirenik, orduan manik, nuen eren sugei buruz idatzi. Naizta literatura fantastiko asko gustatzen zaidan, nitzen ausartu hortara, eta bastante gauza klasiko bat egingo nuen behar bada, edo normatiboa ezakit. Enuen sentitu uste dut, borregatik, ez zegoelako horrekaririk, aske sentitzen nintzen, enekien oran nindoan, niretzako zapaldu gabeko elurra zen liburu hau, hasieran, eta aske eta austart sentitzen nintzen, hartzeko erabaki oso zoroak, enaukelako, eta gainera editoreak ere esatzen zidan. Hau nahi duzu egin, ze ez dago aurretik beste zer zure kanona markatu duen, orduan ez dakit, uste dut bertxotan bai sentitzen ditugula behar bada espektatiba gehiago txapelketetan, eta horla, enuen sufritu honekin hasieran. Zamara dizu bete zirela, espektatibak. Nik uste dut liburu ona espero genon denok, eta oso ona eman zenuen, así que bai. Liburuan sartu aurreko azken galdera, ezakit hemen bertsozale asko dagoen, baina, Inesek azaldu bezala, nerea azken txapelketa nagusian aritu zen, oso ongi aritu ere, finaleraino heldu zela, eta agian kanpotik ikusiko da, baina barrutik txapelketa bat bizitzea zoramen hutsa da, presio, espektatiba, estres, antsietate handiak egoten dira, eta Bar Gloriaren kaleratzea, esan bezala 2022ko iraian izan zena, justu horrek bat egin zuen txapelketa nagusiaren hasierarekin. Eta denok ikusi genuen, egin zenuena, eroiziade gisa, denok flipatzen geunden, hainbeste ez, hainbeste gauza kudeatzeko gai izatearekin, eta galdetu nahi nizun pixka bat orain ja distantziatik, 3 urte pasa dira, pixkat gehiago ere bai, nola gogoratzen duzun garai hori? Berriro egingo genuken gauza bat bezala, esan duzu moduan, nien itzen bat ere kostiente, ordura arte, esan dudan moduan, ja azkenengo urte hori, publikatu aurreko hilabete horiek, edizio prozesukoak ziren, orduan nien nengoen, ja historiora konektatuta ere, ez dakit, enekien ez zer suposatzen zuen liburu bat argitaratzeak, ez zemat elkarrezketa etortzen ziren, ez zemat irakurle taldeetako dei, eta era berean Euskal Herriko txapelketarekin ere esperientzia bakarra neukan aurretik, eta aurrekoa lehenengoa zen, orduan, pasatu zitzean, eta, klar, bigarrena. Orduan, editorea guardaespaldas moduan erabili nuen, eta esan nion, hartu nire telefono zenbakia, zuk gestionatu dena, eta atzeratu dena urtarrilera, baina bai, izan ziren bi trenbide elkargotzen eta etzen izan munduko idearik onena, enuke berriro egingo. Baina, pasatu zen. Gauza asko egin dituen intuizioz, inozentziaz eta egiten diren bezala bizitzan. Askotan ez dago beste modurik egiteko. Baina bai, berezia izan zen, eta gainera, gero sentsazio konstante bat, norbera 2 urtean, edo ez dakiz bat urtean, liburu idazten ari zaren bitartean, pertsonaiak, zure liburuko pertsonaiak, zure kezkak, bakarrik zureak dira. Eta idatziala bertxotan ari nintzen saioetan ere, batzutan sentitzen nuen, joaten zitzaizkiala pertsonaia horiek, nire liburukoak, gaietan ere, nolabait ez, interesatzen zitzaizkidan personajek horiek. Bapatean liburua denen eskutan zegoenean, esaten nuen, ostra, eta hoin, txapelketan, ateratzen mazai bakarka antzeko personaia hau edo kolorea daukan personaia, ja ez da izango berria, ez? Zaten, joa, nire sekretua, nire barne mundua, baina jenderan eskutan zegoela, eta horrek
inseguridade moduko bat ematen zidan momentu hortan. Bai, oda, jendeak badakiela nundik nora nabilen hilabete horietan, eta hori izitzen gustatzen hainbeste. Osa, ezin nuen, batean ja, sorpresa faktorearekin jokatu edo ezakit. Bueno, holako, baina bakarrin norbere buruko. Eta lehen esan duzu, obsesionatu beharra zarela idazten ari zaren horrekin, eta obsesio hori bertxotan ere ateratzen da, ez? Nik gogoan dut Mirena Murizak basa ateratzuenen ere abestu zula emakume zahar baten ahotik behin baina goiagotan txapelketa nagusian, eta nok esan genora, claro. Baina miresmenetik ere, ez da... Ba, eta burua bakarra daukagu, eta orduan, ari bazara, tabernei buruzko liburu bat idazten, esaten izkizute ez dakiz bat idazlean, antzerako estiloko liburuak idatze dituztenak, ni pasatu nuen urte, ez dakiz bat urte, estilo baten bila, olako historioak irakurtzen, ez daukazu besteri buruan. Orduan, klaro, bertxotan gainera improvisazioan, nahi gabe beti lehengo kajoia zabaltzen duzu 5 segundu horietan da lehengo kajoian dago, azkenengo sartu duzun galtzerdia. Osea, hori dago beti eskura. Bale, ongi badera itzozu eia, liburuan sartuko gara, pixkat gehiago, irakurri duzue? Bar, Gloria? Bale, orduan spoilerrik egiteko beldurrik ez dugu izanen, ez bada. Ziurrenik buruan izanen duzue, baina gero galderentzako tartea gonen da, bukaeran. Osake, joan buruari bueltak ematen, ze nerea dugu hemen, erantzuteko prest, eta hori lujo bat da. Lehen aipatu duzu oso barrutik, edo oso barrurantzko ariketa bat izan zera Bar Gloriaren idazketa, eta hasteko galdetu nahiko nizuke, agian galdera orokor xamarra da, baina nondik etorri zen Bar Gloriaren ideia? Osa, eleberri honek nola hartu zuen forma, hasieratik argi zeneukan ontaz idatzi nahi zenuela modu honetan, pixkat elkarrizketa horiek egin bitartean, aipatu dituzun elkarrizketa guztiak egin bitartean, ikerketa lan hori egin bitartean hartuzun forma, nondik atera zen ideia? Argi neukoan gauza bakarra taberna zen. Taberna hori ikusten nuen gure familian antzeko taberna bat egon izan zelako, eta bereziki markatu zuelako gure etxea. Baina, taberna asko egon izan dira gure etxean, orduan, naizta taberna konkreturenik ezagutu ez, nik memorian eta bizipenetan tabernetako bizipenak neuzkan oso bizirik, eta momentu hartan, gainera justo pandemiarekin eta begiratzen nuen nire ingurura eta ikusten dituen Bar Gloriako personaia jubilatuak izan zitezkenak, bizitza oso tabernan lan egin, ez baldintzarik onenetan, ez kontratu, ez beti olako egonkortasun volatil edo, lauso batekin, eta ikusten dituen, nahiko egoera prekarioan iristen jubilaziora, eta olako injustizia, sentsazio moduko batek hartu ninduen, da zenuen, nahiko nituzke personaia hauek ulertu, haien gaztarora joan da, eta pixka distantzia bat hartu neuk ere nire bizipenetatik ez da badauden nire bizipenak edo liburuan, edo nik sentitutako espazio horiek badauden, baina, abentura bat, eta guazen pixka iraganera, definitu gabe ze urte diren, baina, badago referentzien nebulosa bat, 70-ak, 80-ak, ez? Horrantz abiatu nintzen, jakin gabe zein izango zen liburuko ahots nagusia, ez bakarrik neukan taberna eta mugako herri hori, ez? Industrial, baina baserri giroko, familia ere baserri jatorrikoa, baina badoa herri handi batera, etorkinak Espainiatik, baina Euskal Herrian jaiotako, ez? Nolabait dikotomia horien guztien terreno lokastu bat, hori zen neukan bakarra, hortik abiatu nintzen, eta gero, elkarrezketekin eta joan zen forma hartzen, baina eneukan beste ezer argi. Uste dut askotan liburuak nik ikusi izan dudana da, idazleek gerora asmatzen dutela diskurso bat, euren liburua esplikatzeko, eta nik ere hori egin dut. Gerora esplikatu dut nire liburua, ze momentu hortan zen, guazen, eta zen, hor, artxibo, abrir, eta guazen nora baitez, eta hori izan zen egualabia puntua. Hau da, kronologikoki existituen itzen garai bat, baina emozionalki bai, ze uste dut hor agertzen diren bai indarkeria, bai personaiak, bai arazo estruktural asko, agian gaur egun forma azaldatzen dira, baina muina hor dago, eta nik nahi nituen ulertu personaia hauek.
zurrunak, personaia zurrunak, isilak batzuk, ez? Bueno, horrantz abiatu nintzen. Esan duzu taberna zeneukala hasieratik argi, izenburua ere horixe du liburuak, tabernarena, eta pertsonaia batzuk ulertu nahi zenituela, eta amu hori hartuko dut esateko, liburuko ahots narratzaileak 3. pertsona darabil, historia kontatzeko, baina kapitulo batzuetan ikusten dugu Rakelen barrena. Edo gehiago daki narratzaileak Rakelez, beste batean Miguelez, beste batean aldatuz doa. Eta ni zarantza sortu zitzaidan, irakurtzen ari nintzenean, ea zein zen protagonista, eleberri honetan. Ea pertsona bakarra den protagonista, ea ez den pertsona protagonistarik, zuk nola, zer esanen zenuke? Zalantza hori neuk ere eukinuela idazterakoan, eta tabernatik abiatzen itzenez, esan nuen, guztiz adatuko litzateke liburu hau, lehenengo personan balitz, edo lehenengo persona bat Rakelena bakarrik, edo lehenengo persona Miguelena, edo Anarena, uste dut gauza batzuk ikusi gabe geratuko liratekela, eta nik nahi nuen taberna osorik harrapatu bere espazio guztietan, harrapatu sukaldea, harrapatu jangela, harrapatu espaloia, harrapatu almazena. Ez da, horretako esan noma, egal, 3. persona ez da txarrena, eta baina nolabait 3. persona bat asko dakiena personaia bakoitza eta ez, eta orduan erabaki behar izan nuen zeinen atzetik segi, zeinen atzetik jarri kamera, eta kamera horiek izan nuen, Rakel eta Ana azteko aizpak, badagoelako aizpen arteko harreman ontan, olako maitasun gorroto, dependentzia, enbidia, baina zaintza, baina ez, olako ustarri superpotente bat. Gero Miguelek nolabait orekan modoko bat ematen diona, familiko kide ez den persona baten begirada ematen digulako, beste familia baten berri ematen digulako, beste realidade baten berri, eta gainera euren arteko aliantza maitakor bat ere osatzen delako, eta uste dut, violentzi dauka, desente agertzen den liburu bat denarren, nik maitasun desente agertzeare nahi nuela, eta orduan 3 persona hauek osatzen dutela, ez dakit, onlako Frankenstein moduko bat, Frankenstein maitasunezko bat, 3 ies egin nahi dute, baina 3 modu desberdinetan ies egingo dute, eta bitarte hortan nola biziraunez. Hau da, paisaje kostumbrista bateko personaje ez normatiboen biziraupena, nolabait. Eta interesatzen zedan hori. Ni mundu hortatik nator, eta horko personaje guztiak ditut neure barruan bezala, baina nahi nuen hauen nahi nituen salbatu. Esate baten, ez? Osa, 3 hauek ziren hortik salbatu nahi nituenak, eta nolabait, lanean emandako bizitza luze hauetako kolore hau harrapatu. Tal gero desagertzen diren lankideak zure bizitzatik, ez? Osa, gero bakoitza badoa, eta Miguel badoa, eta aizpak badoa, zitzultzen dira ez dakiz zer, baina, hauengan aurkitzen nuen niretzat interesekoa zen kolore bat edo. Koloreaz ere, mintzatuko gara pixkat beranduago, egia da esan duzula ez, dana momentu batean bueltatzen da tabernako bizitzara, hortik ies egin eta gero, eta tabernak bai hartzen du kasi bizimodu baten aingura baten pixua edo metafora edo, eta oso interesgarria iruditu zitzaidan niri tabernari emandako pixua, eleberrian. Osa, momentu batean esan nuen, igual protagonista taberna bera da. Baina taberna hortara sartuta, ja bar gloriara sartuta, lehenengo horrian bertan, idi disekatu baten burua deskribatzen diguzu, oso ongi deskribatu ere, eta pixkat aurrera xago jakiten dugu Patxik, Ana, Miguel eta Rakelen aitak eta tabernako jabetako batek, abereak ere badituela, idi apustuak egiten dituela, hortan aritzen dela, eta kapitulo batzutan ikusten da nola zaintzen dituen animaliak, okerrago beki, nola prestatzen dituen apustu horietarako, eta noizbehinka ere, lehenengo horri aldean agertzen den idi buru disekatu hori berriz azaltzen da. Eta galdetu nahi nizunea, zergatik abere hau, zer simbolizatzen du liburuan, ze badago presente etapa guztietan zehar, edo igual ez du deus simbolizatzen, baina pixkat hortaz galdetu nahi nizun. Bai, uste dut argi eta garbi simbolo badela, agian inkluso narratzailea ere izan zitekena, ze kapituloa bere gandik azten da edo, aztengo simbolizatzen du, patriarkatua litzatekena, ez? Patxiren idirik onena izandakoa da, Patxik idiprobetan
idiprobak jokatzen ditu edo, eta bere idirik onena edo mantari gehien irabazi zituen da txapelik gehien irabazi zituen idia, hiltzen denean edo hiltzen dutenean burua moztu eta disekatu eta bere tabernan jartzen du. Orduan badago, nolabait tabernara sartzen zara eta familia horretako jardun baten berri ematen dizu buru horre, baina familia horretako gizonaren jardunaren berri. Ez da, gizonak definitzen du nolabait familia osoaren simboloa edo zein den, baina era berean buru hori izaki bizidun esplotatu baten burua da, ez? Aldi berean, da, gizonen joku batean maltratatutako animali gizajo bat, eta gainera hor jartzen dutena, maitatua izan delako modu baten, ez? Baina aberrazio bat ere bada puntu batean, ez dakit. Orduan badago hor, simbolo bat, patxiren mundua ikusteko moduarena, eta gero agertzen dira baita ere bizirik dauden idiak, ez? Txabolan ikusten ditugu idiak bizirik, abereak bizirik, txakurrak bizirik, ez? Animaliak. Eta hor, tratatu nahi dituela, benetan personaia gisara, naiz da hitz egiten ez duten, animaliek euren isiltasunarekin, adibidez Rakel txabolara doanean, segurazki leku seguru bakarra liburuan Rakelentzat, igual txabola hori da. Ze jasotzen duen begirada, da epairik gabeko lehenengo begirada liburu osoan, epairik gabeko lehenengo isiltasuna, eta berek isiltasunarekin, da beren personaiek isiltasunarekin, esaten digute, personek nola tratatu dituzten, alegia. Patxik, akulurik edo makilarik erabili gabe, esan, gorri, torri, eta gorri juten danean, hor nire ustez hitz egiten digu, zenbat entrenamentu ordu dauden horren atzean, ez? Hitz egiten digu, patxik zer lortu dezakeen animaliekin, eta ez dakiz kiloko animalia adardun bat bere atzetik etortzeko, ez egon den, prozesu guzti hori. Txakurra Rakelengana hurbildu, baina patxi agertzen denean eskutatzen bada, patxiri buruz ari zaigu izketan, da Rakeli buruz ere, bai? Hori, oso gustora jatzen nuen parte hori, ze konexio hori sentitzen dute animaliekin, eta haien isiltasunaz gain, ustut, badaudela beste isiltasun gehiago ere liburuan, Patxi eta Bizentak edo elikatzen dituztenak. Biak dira nahiko personaia demagun isilak edo ez, barruranzkoak moduan, baina bi isiltasun desberdin dira. Patxien isiltasunak, Patxi gizon zurrun eta ez, gauzak bere modura egitea gustatzen zaion gizon horren isiltasunak, Patxik badaki bere isiltasunak erabiltzen gauzak lortzeko. Da, isiltasun bat, kastigatzailea, agian, txantajista baita ere, ez? Isiltasun bat, kontrolatzen dena, eta kontrara Bizentaren isiltasuna da, Patxiren aserrea ez pizteko isiltasun bat, ez da gestionatzea arazoak atzetik, eta ez ama total hori, zeinaren inguruan sostenitzen den negozioa, familia eta dena, ez? Bi isiltasun oso maskulinoa eta oso femeninoa, nolai familia hortako genero rolak ere erabat markatzen dituzten bi guraso, ez? Orduan, isiltasun horiek neuk ere deskubritu nahia ere bazegoen liburu hontan. Ez esatea, zer dago isiltasun horien atzean, ez? Oso interesgarria da, ze niri iruditzen zaitela, eta isiltasuna zaipatu duzun guztionekin, eta ez duzu irakurlea bat ere tontotzat hartzen. Nik hori somatu dut libura irakurri bitartean. Gauza asko uzten dituzu, irakurleak ondorioztatu ditzan, irakurleak asmatu ditzan, edo, ostras, batu hau eta hau esan dituan bi gauza hauek, eta istorioa beste kapa batean ulertuko duzu. Eta hori oso guaia iruditzen zait, batez ere lehenengo liburu, zure lehenengo eleberria izateko, eta hori, haizu, posizio honean jartzen gaituzugu ere. Segun ze irakurle klasezaren, ze asko kejatu izan zaizkit, igual, da liburu bat, elipsi asko dauzkana, baita ere edizio prozesuari esker esango nuke. Uste dut liburuaren lehenengo bersioan gauza batzuk zehatzago zirela eta konflikto batzuk amaituta uzten zirela. Gero, erabaki genuen editatuta, interesgarriago zela irakurlearen sentsazioei jokatzen ustea hor. Baina zu izan ezkero irakurle bat liburua mesian utzi eta 4 egunera bultatzen zarena, esaten duzu, zer? Ja, aztu egiten zaizu. Orduan, behar bada liburu bat, hobedena egun gutxitan irakurtzea, ze bestela aztu egiten zaizu elipsia. Hau, amaitu zen konflikto, itxi genuen korapia hau edo. Baina, asko kimatutako liburu bat da. Hasieran sasitza importante bat zen, eta gero bonsai trinko bat bihurtu zen.
eta konturatzen zara berdina esaten duela bonsaiak sasitzak aina orduan hobedela igual batzutan txikian esan. Korapioa aipatu duzu, eta korapioari helduko diot, ze iruditzen zait, eleberri honetan, gauza asko gertatzen direla, beste ozein liburutan korapio nagusia litzatezken, izanen zirenak. Sexu erasoak daude, heriotza agertzen da, sutea, inkluso. Eta iruditzen zait, liburu berezia dela zentzu hortan, ez? Gauza asko irekita uzten dituzu, gauza izugarriak gertatzen dira, baina biharamunean bizitzak segitzen du, liburuan ere bai, eta hori kontzienteki egin zenuen, nahita, hau da, gertakari izugarri asko elkarrek segida jarri, eta irakurlea etengabe horreduki ze gertatuko hurrengoan, edo ze ez da ohiko liburua hasiera korapioa itxiera. Itxiera ere ireki xamarra dauka, eta hori nahita egindakoa da. Ez, ze nik hasiera-hasieran neukan bakarra sutea zen. Sutea eta sute hori pizteko susmagarriak eta arrazoiak tantaka jartzea, eta nolabait hori izatea zentrala edo. Ni elkarrezketak egin ala, eta asko zerbitzari izandakoak, sukaldari, ez, kontatzen zizkidaten hainbeste gauza eta hain gogorrak, eta hain erabaten naturalki edo, ez, beste garai bazen, da hola zen, eta ez dakiz da, liburuan agertzen direna, baina askoz violentzia eguneroko gehiago zeuden, nolabait fikzioak berak jasaten etzituenak. Oda, gutxitu eta dena egin behar izan dituen, sinesgarri izateko fikzioan, benetan realidadean zegoen indarkeria. Zer realitateko indarkeria gauerokoa zen taberna neska batek bakarrik itxi ezina, kasik. Oda, gauerokoa zen mozkorrak alde egin nahi eza eta neska hori sobatzea, gauerokoa zen kamarero homosexualaren zain atean egotea gizonak, hau egunero zen. Orduan, esan nuen, hau islatzeko modu bakarra da, pasatu, erakutsi eta pasatu, hori izan duzu maizela, hori delako bizitza, eta euren sentsazioa neukan bazegoela belaunaldi salto bat ere, guk agian kontzientzia feministatik, o beste leku batetik, gauza hauek erasotzat detektatzen ditugula eta larritasun bat ematen diegun daukaten alendik ere, baina diskursiboa ere bai, eta beste belaunaldi batzuk larritasun diskursibo horik etzietela ematen. Gorputzean pairatu bai, baina normaltasunaren barruan da violentzia normalizatu bat, ez duzuna esango, ai ama, 3 aldiz gertatu zaita eurentzat zen, neska naiz, marika naiz, ezak zer naiz, eta hau pasatuko zait mundu hontan, ez? Orduan, hola juntzen pixka liburua aldatzen, eta emateko sentsazioa, tabernako bizitza, edo orokorrean langile askoren bizitza, holako egunen errepikapen bat izan dela urte askoan. Oso interesgarria da esan duzun hori, ze oraintxe etorri zait burura, komentario bat liburu atera berritan lagun batek egin zidana, izan zela, hasieran sexu eraso bat azaltzen da, eta gero ez dukitzen gai hori. Eta nik gero irakurri nun, eta esan nun, ez, hasieran Miguelen azaltzen da, baina Rakelen pare bat ere agertzen dira, eta, esan duzuna ez, normalizatuagoak ditugula edo ez, baina igual ere, segun ze sexu eraso, oraindik ere batzuk normalizatuago, eta beste batzuk ez. Eta, interesgarria da. Ikuen duen zalantza baita ere, igual Rakelen sexu erasoa ere sartu, edo gehiegi ote zen, baina esaten nuen, baina normalizatuena gainera hori da, gertuko gizonezko bat, eraman zaituena etxera, eta batean zor diozu, larrua jotzea, edo nolabait konsentimentuaren beste eraso klase guzti horiek, orduan, horregatik erabaki nuen sartzen. Bai, super interesgarria nire ustez. Eta aipatu duzu injustizia asko daudela liburuan, lehen ere koloreaz, aritu zara liburuaren koloreaz, eta entzun izan dut, behin baino gehiagotan, jendea komentatzen kolore grisa daukala liburu honek. Hasi paisaitik, deskribatzen dituzulako tximinien keak askotan ez, eta zikinkeria hori, baina baita ere eleberriaren beraren tonua, orain arte aipatu ditugu heriotza, sexu erasoa, suteak, baina badaude beste injustizia asko ere,
aipatzen dituzunak, homofobia, drogak, estigmatizazioa eta bar. Eta uste dut guzti horrengatik, esaten zela, ez? Kolore grisa daukala liburuak. Eta zuzenean galdetu nahi nizun, zuretzat kolore grisa du liburuak? Grisa baino, grisa baita ere baita aspergarriaren tonua edo, ez da. Niretzat more iluna egiko luke igual. Osa, bai, hori da, ubeldurarena. Bai, edo behar bada, agian asoziazio hori egiten dugulako paisaia industrialekin, niri pilo bat eta oso neure sentitzen ditudan paisaiak dira, herri hauek, torduan niretzat maitasun pila badago herri horren deskribapenean, baina ulertzen dut jasotzen duzuna nahi gabe grisarekin edo ez, iluntasunarekin asoziatzea. Nire saiatu nintzen hizkuntzaren bidez argitzen. Osea, eta egia da nire momentu hortako gorputzaldia ere bazela pixkat iluna, orduan egin zitekeela igual liburu argiago, hori aitortzen dut. Eta agian gaur argiago egongo nuke, baina egia da batzutan zailagoa dela argi egitea ilun baino, hori horrela da. Baina hoxe esan, saiatu nintzen hizkuntzaren bidez edo, pixkat edertzen edo, eta baita ere euren iraganera jota momentu bat, badibez hori erabaki hori, euren gaztaroko pixkat idealizatuta daukaten gaztaro, haurtzaro, landa eremuko hori, bazen modu bat liburuari paisaia irekixeagoak emateko, beti taberna zulokoak edo erreka zulokoak eman ordez, momentu baten zelai bat zabalduta, ez, jokatzeko irakurlearentzat ere argi kontrasteekin. Baina hori zen momentu hortan sentitzen nuen, eta gero sentitzen nuen, taberna aukeratzerakoan edo liburu hau idaztea erabakitzerakoan, ni hortik natorrela zentzu batean, nire jendea tabernaria dela, nire jendea baserritarra dela, nire jendea ez dela idazlea, nire jendea ez dela irakurlea, nire etxeko jendea esango dut. Eta Ani Arnori irakurri nion idazketa labana batan, liburuan esaten duela, berak ez zuela bere familia birritan traizionatu nahi, ez? Behin ja traizionatu zuela, bere familia langile klaseko familia oso xume bat zelako, eta berak ikasketen bidez eta kulturizatzearen bidez idazle bihurtuta nolabait klase transfuga bilakatu zela, ez? Oda traizionatu zuela bere familia langile klasetik burgesiara igarota idazle bihurtuz, eta ez zuela bigarrenez traizionatu nahi, nolabait etxe horri buruz idatziz, burgesei gustatzeko modu baten, ez? Hori ere, idatzi dezakezulako gauza asko dozein egoerataz, baina segun nola idazten duzun, badagoela hor baitere klase traizio bat edo leku horri. Hori irakurri nahi zenuen, aizko nik ere hori ez dut egin nahi, ez? Nolabait, hau nahi dut kontatu, maitasunez ez beste posizio desorekatu batetik edo, pulsio hau guztia zuen, gero azte zaidazten da, letrak dira eta ez duzu mundua salbatuko, ez? Dira letrak elkarri josita, eta listo. Baina, holako gauzak pentsatzen egonitzen irakurriala. Baina ipatu duzun traizio hori, Ani Ernok aipatzen duena, pixkat Anaren bidez ere ez ote duzun islatu? Ezagit, justu ekarri dut, oraintxe horretu naiz, nola bueltatzen den tabernako bizitzara, zinema munduan ibilita gero, produktore lanetan eta idazten duzu, hirian estutu egiten zen bere lagunek aipatzen zituzten erreferentzia guztiak irakurtzeko edo film denak ikusteko astirik izango ez zuelakoan. Aurretik beste 3-4 belaunaldi irakurtzale beharko lituzke horretarako, lagunen mundua eusten duten zutabeak eta ideiak ulertzeko, liburutegidun, egongela eta musikadun etxeak, Europako hizkuntzak eta hiriburuen argazkiak, baina etxe honetan idiei tiraka bizitzea tokatu zen, eta tabernak zabaltzea etengabe, eta tabernetan idien argazkiak esegitzea. Zepolita, nik hau, hori, pixkat ideia hori, ez? Hoxe da. Bai, eta hori da ze, iristea mundu batera, demagun iristea mundu kulturalago batera, ze kultura arrakalaren ere kriston injustua da, oda, ostra, justu libururik ez egotea, liburuak gehien behar dituzten klase sozialetan iristeko kontzientzia batera, baina dana dago horrela pentsatuta langile klasea iritsi ez dadin kontzientzia hortara, ez? Orduan bai, beti gonbidatu bezala ari zarela mundu hortan ibiltzen, ez? Da, Anari ere hori gertatzen zaio, bai, egin duzu salto, baina ez den duzu ostan, iraben falta zait,
falta zaida asko, ulertzeko hauek zertaz ari diren, jasa entzun eta gustatzeko, ez dut ulertzen hau, baina esaten dute ona dela, orduan ona izango da, ez? Nolabait, urte asko behar dira, salto asko, eta zentzu hortan uste justu gure familia meitzat, ni eta nire lehengusuen belaunaldia izan da ikasketa duen lehenengoa, ez? Eta kriston eskertuta horri, ze intuitiboki ere aurreko belaunaldiak sentitzen zuen, urrengoak ja pixkat aurrerago. Osa, urrengoa pixkat aurrerago. Eta hori, eta beti ez daude baldintza materialak hortarako. Bitu atzo justu Galizin pasatu dut hilabete idazten, eta Akoruñan horitzen, eta emakume bat eseitztean atzo tren geltokian ondoko aulkian da izketan ari ginen, eta esan zian, ai, si pudiera volver a nacer hoy. ¿Es? ¿Y qué haría usted? Estudiar. Porque llegué a aprender a sumar y a multiplicar, pero no a dividir. Hori da, ostra, bintzat, zaten nuen, guk eukidu gaukera hau, hemendik aurrera danagora, baina nolabait hori traizionatu gabe aurrekoa, ez, edo hitz egin gabe aurrekoaz, ja beste klasean parte bat zina bezala, etzara, oraindik, ez duzu izan behar. Ze marabila, iruditzen zait. Bale, aipatu duzu hizkuntzaren bidez, edertzen saiatu zinela gauza asko, eta esan behar dizut oso hizkera eta idazkera ederra dagoela liburu honetan, nik gozatzen nuen esaldiak eta parrafoak irakurtzen izugarri, eta pixkat idazketaz galdetu nahi dizut orain. Badago saiakera bat, Irati Jimenezena, begiak zabalduko zaizkizu deitzen da, eta pixkat literatura hitz egiten du. Eta esaten duen gauzetako bat da, euskal literaturan askotan ez dagoela usainik, eta ez dagoela zaporerik. Asko zentratzen garela gertatzen diren gauzak deskribatzen, ikusten dena deskribatzen, odeiak eta nahi duzuna, baina zerari da usaintzen pertsonai hori, eta zerari da dastatzen, edo ze zapore du jaten ari den dena delakoak. Eta hori irakurri nuenetik, igual nik presenteago izan dut hortan fijatzearena edo, eta esan behar dizut, zuk egin zenula, harrigarriki ongi, iruditzen zait inkreiblea, nola batzutan odola ere hauan sentitzeko moduan idazten duzun, eta usaintzeko, estenak usaintzeko moduan, adibide moduan, sortzen duzun atmosferaren adibide moduan, zatitxo bat ekarri dut, aipatzen duzu momentu batean, nola lanean dabiltzan, eta esaten duzu, kanpoan eguzkia epel, airean puruen kea, eta kafe eta koinak usaina, xaboiarenarekin nahasian. Enbata gogorraren amaierako zurrumurruak isurbideetan behera. Eta galdetu nahi nizun nola heldu zinen, zapore, usain, hauetara. Zelan egin zenuen hoiek paperean islatzeko? Igual neure joera ere izango da, baina uste dut taberna izateak berak egiten zuela nahi gabe, etengabe janari, alkohol eta pixa usaina egotea edo ezagitez, tabernak berak badauka usain eta espazio itxiaren kondensazio hori, baina behar badan nahi gabe asko zentratu nintzen neure deskribapenetan, neukalako beldurtxo bat, ja behin apostua eginda edo nirea etzen edo zuzenean bizien nuen garai bat jasotzekoa, neuk ere sinestu egin behar nuen olabait hor nengoela, ez? Eta esan nuen, enaiz egon 80etan, enaiz egon 70etan, eta 80etan pixkat egon naiz, eta pixka badakit, baina ez dakit guztia, ez dakit bakaberdek ze gustu daukan, eta ez dakit karajilo batek ze gustu daukan, pordonen behar dut neuk imaginatu, probatu nezaken, igual, ez zitzen okurritu probatzea, baina orduan agian da neure bilaketaren ondorio, oda neuk sinesteko, hau karajioa da, orduan, dauka zaporea, usaina, ez dakit zer, izan daiteke hortik ere, baina uste dut bestelare agian badauka dela joera txoa edo deskribapenetarako alegia. Bastante deskribapen kenduta daudela, liburu honetan, askoz gehiago zeuden daudena baino. Ze, klaro, ekintzak, badago ekintza, baina enionez nahi eman kriston trascendentzia ere ekintzari edo bortxaketari edo ez primerísimo plano konstanteak ez egin gauzei, borduan da plano ambiente, ez? Orduan ambiente horrek erabaten induen etengabe baita ere deskribapen horietara. Eta gero pelikula pilo bat ikusten dituela,
argazki pilo bat, liburu pilo bat, irakurri garai hortakoak, eta agian, bueno, horren influentzia ere izango da. Ba, lortu duzu guk ere sinistea. Neurri handi batean, nik behintzat, nik ere ez nuen bizi garaiura eta pues, bertan sentitzea, guztiz. Nabarmendu nahiko nuken beste gauza bat da, erritmoa. Ze kapitulo asko lasai irakurtzekoak dira, hau da, zu gustora zaude irakurtzen eta lasaitasunez, eta batean urrengo kapituloan konturatzen nintzen tentsioan engolaia. Ez, aldaketa horiek egitea lortu duzu, supongo, edo imaginatzen dut, idazteko moduak asko daukala hor, edo eragin handia daukala horretan, badago kapitulo bat esaldi bakarra dena, esaten nuke, eta bukaeran komarik ere ez daukana, osea, hasieran dena komak eta bukaeran komarik ere ez, dena segido, eta imaginatzen dut hori oso modu konstientean egindako autu bat dela, baina pixkat erritmo ez galdetu nahi nizun. Nola landu zenuen erritmo lasai batetik tentsiorako aldaketa hori eta kapitulo ezberdinen giro hori? Ba, seguro eski intuizioari segita. Osa hori, akzio, zehozek abiadura eskatzen dizunean, abiadura hori bilatu, esaldi motzagoekin, bai, adjektibo gutxiagorekin, aditz gehiago, ez badaude teknikak nahi gabere badakizkizunak zuk idazten hasi eta ez duzu, hau, batean horrek kantua mozten dit edo, ez? Altuan irakurriz baita ere, momentu batzutan, parrafo bat edo, eta askotan barrutik irakurrita edo altuan, nik altuan igartzen nion zer kendu behar zen, errazago. Eta aipatu duzun kapitulo hori, justo garai hortan irakurri nituen gauza liburu asko, olako gauzak egiten zituztenak, adibidez, Panza de burro, ez dakit irakurri duzu, baina, eta argpiloa jokatzen du horrekin, ez badauka olako, informalidade bat, era bat apurtzen du hizkuntzaren lege gramatikalekin, ez badago horre austura moduko bat, eta esan nuen, kasu honetan, Rakelen mozkorraldi bat denez, eta mozkorraldi hori bere buru barrutik ikusi nahi dudan, ez da, tximino bat balego bezala bere garun barruan, eta tximino horrek kontatu mozkortutako garun batetik ikusten dena, ez? Piskato jode pez. Hori nahi nuen. Eta horren konturatzen ditzen, enuela behar ez aditzik, ez punturik, ez ezer. Mozkortuta zeudenean, batean lotzen duzu lore hori, eta zure trauma ez dakin noizkoa, ez, piskat hori zen. Eta edizio prozesuan, adibidez, Iñigo Astizi pasatu nioenan, Iñigok esan zian, hau fuera. Osa, hau fuera, ze ez dauka zentzurik zure liburuan. Kapitulo horrek. Bai, Baina, ritmoa, zure liburuaren ritmoa eta zure liburuaren koherentzia, berenek ez dauka zentzurik. Eta gero esan zian editoreak, leirek, zure lehengo liburua da egin nahi duzuna. Eta persona heldu baten moduan jokatu behar zenuen, eta neuk erabaki zenuen. Bale, zer egin gut, sartu egin gut. Ai, niri asko gustatu zitzaidan. Ja, nire bai, baina, gero zenuen, sentitu nuen, Ani Arnok sentituko lukena, en plan, ai ama, hogen ezin da egin, oza, Iñigo Astiziak esan dit, ezin dela egin, orduan agian ezin dut egin. Claro, Iñigo Astizek esan ditu. Iñigo Astizek, eta gero bakoitzak bere gustu dezka, eta zuri gustatzen mazaizkizu, ez dakit, oza hori, koherentzia erabateko daukaten liburuak eta batean bilurtzen mazaitu izugarri salto horrek, zen hori, agian literatura barrutik suntxitzen ari naiz kapitulu hau hemen sartuz. Transgresiba. Bueno, ez dakit. Aipatu duzu Panza de burro, badago beste libururik erreferentzia moduan edo eredu moduan erabili zenuena, garaiantan? Lucia Berlin asko irakurri nuen, ez dakit ezagutuko zu, baina idazle ezatu bat izan zen, eta batez Rakelen personaia eta alkolaren ganako adikzioarekin, eta, Lucia Berlin irakurri nuenean, edo Vivian Gornick, edo, ez nolabait, kontatzen dituztenean, gustatzen zitzaizkidan, emakumeen bizitzak jasotzen zituzten idazleak, eta emakume askotan atormentatuak, edo, ez, adikzio edo violentziak zeharkatutako bizitzak, baina era berean arintasunez kontatuta zeduenak. Nik agian lortu ez duena, baina Lucia Berlinek oso ondo lortzen duena da. Kriston drama kontatzen dizu, baina hola, eta argiz beteta, ez? Eta, hori adibidez asko irakurri nuen. Gero euskera askotan 16. aidan ez lehen irakurritan neuka, baina berriro itzuli nintzen 16. aidan ez irakurtzera, ze
leko askotan izan, baina 16. adidan ez liburuaren pelikula grabatu zen taberna, gure familiaren taberna zen. Eta orduan, da ikusi nuen berriro pelikula, ikusteko taberna, ez dakize, zegoen hor lotura simboliko bat gure etxarekin orduan, bueno, hoien artean da gero beste asko irakorren dituen garai hartan, naizako horretzen zeintzu, baina, bueno, pixkat horren bila. Orain, egiten du notzarekin, bihar denok pelikula ikustera, ez da? Ikusteko taberna hori nolakoa zen eta zein zen berriz. Bale, idazkerara bueltatuz, eta erritmoari engantxo hartuta, pixkat aurreko galderari berriz ere, nik idazle batzuei adibidez, Uxue Alberdiri entzun izan diot musika jartzen dula idazteko, eta, bueno, miresten duzun idazle bat gertu duzunean, beti aprobetxatu nahi duzu jakiteko idatzi bitartean, ze atmosfera edo ze modutan egiten duen berak, ez? Zuk musika jartzen duzu, erritmo bat edo beste lortzeko, ez? Dale. Ez, agian ja testua bera pixkat azita dagoenean bai, esan nahi dut. Baina lehenengo utxunearen gainean, ez, ze uste dut pila baldintzatuko lukela. Ni musika baino, nire teknika izaten da lehenengo papelean, gero ordenagailura, eta blokeatzerakoan paseatzera. Ze, izugarria da, nire kasuan behintzat, oinez eginala pentsatzeak, zenbateraino desblokeatzen duen pentsamendua. Eta bertxotarako, edo zertarako edo konflikto, bizitarako aholku bezala. Diskusio bat eduki, eta etxean geratu ordez irten, eman buelta bat, errepasatu eta bueltatu, eta bapatean argi ikusten dituzu, zeintzu diren akatsak, soluzioak eta dena. Nire bintzat hori pasatzen zait, orduan hori egiten dut. Bertsolari batek esatea, paseatzea dela pentsamenduak desblokeatzeko modua. Ja, eta gero hemen geldi pentsatu, ja. Bai, graziosoa da. Bale, eta galdetu nahiko nitzuk ere bai, aipatu duzu elkarrizketa asko egin zenituela idazte prozesuan. Nola, kazetaria zara ere, hortik asko edango zenuela imaginatzen dut, baina nolako izan zen elkarrizketa horiek, benetako pasarte horiek, literaturara ekartzeko pausua, izan zen unkezkarik, agian fidelegia edo kontrakoa izateko, edo... Bai, momentu baten ardura baita ere, hori, nola jaso historia horiek ondo, baina era berean nola sentitu ni libre gauza batzuk ez sartzeko edo gauza batzuk eraldatzeko, ze nuen saiakera bat egin nahi edo elkarrizketa bat argiarako. Nola hartu material hori eta erabili fikzioan efikaza izango zen modu batean, eta hortarako aldatu batzutan edo aldatu personaiak, kendu, kezka hori bai eukinuela. Hasieran batez ere, gero ja behin nik uste dut ikusten dituzunean personaiak ja ez dituzula ikusten personak. Hori da puntu ona edo, ja personaia da, eta berroa gero personak irakurri dezake eta kriston susto hartu, ze berak igual bere burua ikusten du edo askok ikusten dute euren burua persona batengan, baina nik uste dut idazlearentzat ja personaia bihurtzen duzunean, arketipo hori harrapatzen duzunean, listo, personaiak bere zibili behar du. Eta personaiak bere zitze egin behar du. Ja saiatzen zarenean, zehagu gertatu izan zait batzutan, dibujatu personaia bat, eta oraindik garatu gabe dagoenean personaia zuk pentsatu. Momentu honetan personaiak gauza bat egingo du. Amaieran zu emango du tabernari, pentsa. Baina ja, ez dakiz emat horri alde eta gero, personaiak egin du bilbide bat, eta apatean ja, egian ezin dio berak zu eman. Hau da, ikasi behar duzula baita ere, zuk personaia entzuten, eta ez sartzen enbutu batetik personaiari zuk hasiatik pentsatuta zeneukan dialog hori, ze batean ja, liburuak beste leku batera eman zaitu, eta orain, ipuinekiraren naizelari nobelarekin ez, are gehiago sentitzen dut hori. Ja, nolabait ipuina egin eukidezakezulako estrukturatuago, eta hasi idazten, eta batean, beste ipuin bat idatzi, beste non baitera heldu naiz, eta agian, imaginatu, ipuin bat abiatu dezaket, zuk esandako esaldi batekin, ez? Imaginatu, zuk impactatu nau pilo bat saraik esan zidan ez dakiz zer, horri buruzko ipuin bat idatzeko dut. Hasi ipuina idazten, da azkenan esaldia ez sartu. Ta beste leku batera heldu, baina agian hori zen detonantea, baina ritmoak eraman zaitu beste leku batera, eta esaldia ez dago, eta esan duzu, bale, hau zen idatzi behar nuena, agian, inugastize badauka oso poema
poema, ezkitzen nuna agertzen da. Bueno, testu poli bat horri buruz, nolabait, bizitza ematen diezu, eta ja animali moduko batzuk dira, sortu dituzu, eta ja badoaz, zu gabe, eta zu eurengan jartzen dituzun espektatibak, beti ez dira, ja, betetzen. Eta bizkat, espektatiben horri helduta, bueno, lehenago aipatuko dut, ja bukaerara heltzen ari garela, beraz, pentsatu galderak egiteko, ea baten bat baduzuen hortik, baina espektatiben horri helduta edo nora eraman nahi duzun egituraketa eta bar, lehenera aipatu dut bukaera ireki xamarra dela, ez da bukaera borobil bat, ez da ipuin bat esaten zuna, badakit dena, ze gertatu den eta hemen bukatu da eta zoriontsu izan ziren eta ez. Bukaera hori hasieratik zeneukan buruan, liburuak eraman zintuen bukaera horretara? Zutearen zen argi neukan bakarra eta nire buruan, jo nintzen liburua idazten, pentsatuz jazta amaiera badaukat, zutea. Eta gero konturatzen nintzen. Amaiera bezala, karo, etzuela guztiz ondo funtzionatzen, hor amaitzeak, geratzen zela, mengoia bezala, ez, zua, eta gero zer, ez? Eta zen nolabait ekarri behar dugu bera, horregatik ekarri nuen nolabait anaren regresio hori tabernara, amaren errautxekin, eta holako paralelismo bat eginez, lehengo tabernako idiburu disekatua, eta amaren errautxak, ez, urrengo anaren taberna hortako simboloa zein den, ez, ama bat, esan ez, irten hemendik, ez, mezu moduko batekin, eta bazeuden hasieran, da idatzen dituen baita ere, solte utzitako korapiloietako batzuen amaierak, alegia, Miguelekin zer gertatzen den ez dakigu, ez, dakigu bizirik jarretzen duela, baina, bueno, ez, junda, bazegoen Miguelen etorkizuneko estena bat, baina zuk esan duzuna da, denak zoriontsu ez dakiz zer da, hartzen zuen olako Antena 3-eko pelikula baten itxura, tipo, 15 años después, eta bai, zoriontsu da, isla baten bizi da, bere sexualidadearekin bakean, ez dakiz zer. Claro, zeukan itxura bat, gauzak resolbitu beharrarena, ez, bueno, resolbitu honen bizitza, resolbitu, eta kendu egin nuen azkenean, horregatik geratu da pixkat, ilunxiago, baina batean, pertsonaiari zor diozula iruditzen zaizu, baina liburuak ja ez du behar, agian, amaiera hori. Hola. Bukatzen da gizon baten eztularekin, azken esaldia, eta horrek ere engantzatzen du lehen esan dugunarekin, ez, atmosfera hori nola sortzen duzun, eta zer entzuten da, ana ari denean gauza guzti hauek bizitzen eta sentitzen, zer dago inguruan, 5. gelako gizonaren, ez, eztula, eta niretzat, bueno, ederra da, lortu duzuna guzti horrekin. Lehen ere gainera esan duzu arintasuna igual ez duzula lortu, nire ustez bai, oso gustoa irakurtzen den liburu bat da, eta bueno, irekiko dut tartea, ea baten batek galderarik duen egiteko. Ez izan lotxatiak. Beti ez duzuen ere aparean izanen galderak egiteko. Eta bestela banik badut beste galdera bat, zuretzat. Lehenengo liburu eder bat idazten duen idazle hori, bueno, gehiago eskatzeko joera dugu, gaur egun beti hola gabiltza dozein arlotan, baina literaturan ere bai. Eta lehen aipatu zu Coruñan ibili zarela, aipatu zu ipuinak idazten ari zarela. Badago zerbait kontatzeko, nolako izaten ari da sortze prozesu berri hau, ezberdina, berdina, zer dator? Ez dakiz zer datorren, ezberdina bai, mantxoa ere bai, luzea izango da, ere bai, orduan lasai, oraindik ez dugu programatuko zuekin sola saldirik. Baina bai, iaz hasi nintzen zerbaitekin, baina oso zaila egiten ari zaitu, lehen esan dago, bertsoa eta beste mila gauza eta konzentrazioa. Eta nobelarekin errazago zitzaidan zentzu batean oraintxe konturatzen naiz, ze obsesioa bakarra zen. Eta obsesioa zen historia bat eta listo. Eta ipuinekin, noiz ematen da ipuin bat amaitutzat, noiz askatzen duzu ipuin bat da, edo novela, lau ipuin dira edo novela fragmentatu bat da, ipuin guztiak ateratzen mazizkit leku baterantz agian novela da, pixkat erabaki horiek hartzen naiz, eta erabaki horiek hartzeko idatzi egin behar da, eta jazteko denbora behar da, eta denbora eukitzeko denbora libre hartu behar da. Orduan, horregatik, justu, Etxepareren laguntzarekin Coruñan badago idazleentzako erresidentzia bat, eta nego naiz azaro osoan, atzo etorri nintzen,
eta oso gustora, eta ezakit zer probetxuzkoa idatzi dudan, baina asko idatzi dut, orduan, oin reposatzen utzi beharko da, eta ezakit irakurri duzuen Danele Sarriugarteren azken liburua, beste zerbait, baina keston gauza interesgarriak esaten ditu, bigarren liburuei buruz, ez badakizu Danelek idatzi zuela Erraiak liburua, gero Azala erre, eta berek esaten duzu prozesu gogorra izan zela beretzat, ez, liburu batekin gainera, ez, sona handia izan zuen liburua, asko hitz egin zen lehenengo liburu hartaz, nolabait markatu zen Danele ez liburu horren estiloarekin, eta esaten zuen bigarren liburua ateratzea beretzat oso gogorra izan zela, sentitu zuelako jendea zain zegoela, bera noiz eroriko, ez? Tipo, opera prima hon bat idaztea erreza da, ea eusten dion bigarrenarekin, ez? Zegoela olako mantra bat, orduan, egin zuela bigarrena ateratzea arren saia, listo, utzi da zuen ja, utzen da zuen bakean, eta hori natea hirugarrena, eta pixkat, ez, prozesu horren berri ere ematen du, gomendatzen dizuete, hortaz, klabe interesanteak ematen dituela, eta neu ere ikusi naiz islatuta, bigarrengoaren beldur horrekin edo, hori, eseri eta batean pentsatu berran zer egin nahi dut, ja pentsatzen zer ez dute egin nahi berriro, ez? Eta ja da kontrako pentsamendu bat, ez dian hausten lasai idazten. Ja, eskegia da, askotan sortze prozesuetan zentratzen garela, baina igual interesantea da ere bai, liburu atera osteko bizitza horta hitz egitea, ez? Zer superatzen du norberarentzat, eta galdetu nahi nizun, hemen irakurle taldeen topaketa batean egonda, irakurle taldeetara joan zarenean, zenolako erantzuna jaso duzu oro har, zer nabarmendu dute liburuaz? Denetik, oso gustora joan izan naiz, ezagutzen nuen mundu bat zen irakurle taldeena, eta orduan iruditzen zait, lujo bat egotea zuen artean, egia esan. Eta denetik jaso dut, nabarmenena beti da, zergatik zurea ezten garai bat. Ez? Pixka gehien erantzun behar izan dudan galdera hori izan da. Eta nik uste dut garai denak direla gureak, beti erantzuten jo, nik uste dut, garai eredatuak ere gureak dira, ez? Eta iragana beti da, iraganaia fikzioa da, orduan zergatik enaiz itzuliko ni zure fikziora. Utzi da zu itzultzen, ez? Egia da orain idaztekotan nahiago duela neuk bizi izandako garai bati buruz idatzi, bestela beti esplikatu behar dut zergatik hau eta bestea, baina orokorrean harrera oso ona, uste dut gauza txarrak ez dituzuela aurpegira esaten, eta hori eskertzen da ezakit, etzarete krudelak, Gasteizen badago irakurle talde bat, hemen ere ingo duzu, baina lehenengo ordu erdiz edo 3 ordu laurdenez egoten dira haiek bakarrik, da gero sartzen da idazlea, ez? Orduan, itzela izan zen, sartu nintzenan oraindik eztabaidatzen jarraitzen zuten, sartu nintzen, baziren inorretzela konturatu ja han nengoela, eta jarraitzen zuten, eta oso ondo pasatu dut beti zuen artean, baina batez ere hori azpimarratu didate, akzio argia eta hasierako korapilo amaiera gustatzen bazaizkizue, ez zaizue gustatzen liburu hau, salto temporalekin sufritu izan duzue, hasieran denbora saltoek bazeukaten urtea jarrita, bazegoen 1993, 2001, ez dakize, bazeuden urte horiek, eta kendu egin genituen, da enaiz da mutzen kendu izana, ze uste dut are eta tikismikizago jarriko zela irakurlea, 73a kontatu izan manu, eta esan, 73an etzen horrela, orduan babitu, kentzen ditut urteak eta ja. Argudio hori gabe uste zaituztet. Ja da, lehen esan dut irakurleaz duzula tontotzat hartzen, eta hori ere bada beste erakusle bat, batzutan kapituloa irakurtzen hasten ginen, jakin gabe, ea aurrekoaren segida ote zen, 10 urte lehenago gertatzen ote zen, edo batean, Bizentaren eriotzarekin gertatzen den bezala, etorkizun ez jakin batean gaudela hasieran behintzat, ez? Eta nik horrekin, gimnasia mental pixka bat egin behar izan nuen irakurtzean, baina gustora, Osa, esan nahi zut, ongi dago gimnasia pixkat egitea, noiz behinka, eta dena jasota, ez, eman da ez jasotzea. Damutzen ari den baten bat, galdera ez egitearren, hortxe. Esker mila bioi
gozada bat, olako lanun batago ez igarotzea. Sortze prozesuaren aipatu duzula, bueno, orain, bota duzunean, behin idatzita ja nolabait idazlea biluzten da, ez? Da, publikoari zabaltzen dio bere barneko obra hori, eta, bueno, sufritzearena gerora, bueno, adibidez, Uxue Alberre aipatu duzula, galdetu Uxue bati, ez? Sufritu ben ala ez, bere plazaratzearekin. Baina sortze prozesuari eutxita, zuk aipatu, zuk pandemia garaian ideia oso argi zenukan, taberna zela, zarek aipatu bezala kasi protagonista, baina gero irten zinenean elkarrizketak egitera, bortizkeria izugarria hartu zenuela, narrazio hoietan, inkluso fikzioak pairatu zakena edo jasan zakena, baino handiagoa. Kazetaritzak ere badu hortik zerbait, ez? Bortizkeria edo jasoera bortitza asko ditugu albistegarri, baina erabaki behar dugu zein kontatu albiste bihurtu, ez? Nola markatu zizun horrek prozesuan, esan nahi dut? Ez dakit pandemian antsietate eta holako asko bizi izan genituen bakarka, eta horrelako bortitza edo istorio bortitz horren beste jaso izanak nola markatu zuen prozesu hori? Ez dakit ere zure barruak astintzeko edo hor ja maila pertsonalago baten inkluso idazkera prozesuari dagokionez, nola bizi izan zenuen hori? Eskerrik asko, galdera interesantea. Bai, gogorra izan zen entzutea, batez ere jende asko gertuko jendea dudalako, asko familiakoak, eta konturatu nintzelako lehenengo eta behin, inoiz ez hitzaiela galdetu ezer. Eta eurek ere hortaz jabetzen zirelako da, bizitza osoan elkarrekin egon eta elkarrekin dena, baina inoiz ez parez pare eta esan, kontatu zure 0 urtetik 25 urtera bitarteko dena. Ez, eta hor sortu ziren dinamika oso unkigarriak eurentzat, niretzat, eta gero familia mailan eragin dutenak. Oda, eragin dute, orain askoz gehiago hitz egiten dutela guztiari buruz. Osea, euren iraganari buruz, osea, bapatean, lehen gai tabuagoak edo zeuden gure etxean da gure inguruan, eta liburu hau eta gero, ez dakit, osea, egon da loko alduntze moduko bat, eta eurek ere, euren iragana rebisatzeko gogo bat, eta esan, ostra, osea, nik normalizatu nuen hau ba, ez? Eta etzen normala, eta bueno, ez, horren mugimendu modukoa sortu da, ni alegintzen nintzena zen min hori reparatzen bezala, da, jaso eta reparatu, ez? Osea, josten bezala, uste dut idazketa badukala hori, josi, ontaz hitz egin zerbait polita gauza gogorrekin, eta izan dadin hori, bueno, osea, zikatriz moduko bat, hori, helburu hori jarri nion nire buruari, izan ordez, benga, guazen alik eta zehatzen jasotzera bortizkeria, edo guazen alik eta zigortzaileen izatera iraganarekin, ez, pengantzak, ja, ez du zertarako balio, ez, orduan, hortik hartzera bakino, baina bai izan zela gogorra eta unkigarria eta emozionantea, eta esango nuke gure harreman personalak ere estutu egin direla liburu hau eta gero. Osea, konplizia de moduko bat dagoela geroztik, eta euretako batzuk ez duten nahi izan irakurri ere, eta beste batzuk juten dira ambulatoriora eta esaten dute ni Raquel naiz. Zu nerearen ezakizer, bai, ni naiz 15. horriko ezakizein. Ez, baina, bueno, gero asko dago fizionatuta, asko dago nolabait ja historio independiente bada, eta bitu, esan dudanez jasotzaren igual hizkuntzaren hauzia josi dezaket honekin, nik historio hauek, euskeraz jaso ditut, euskeraz idatzi dut, euskeraz itzuli dut, baina euskeraz alfabetizatu gabeko beraunaldia denez, ezin izan dute euskeraz irakurri, orduan nik eman nizkien liburuak, urtebetean ez didaten ezer esan, ni tipo gustatu zaizue, edo eta etzina ausartzen esaten ezin zutela, eta gaztelerazko itzulpena irakurri dute. Eta ez, nola, gure herria ere hau da. Gure herria herri apurtu bat da. Apurtua linguistikoki. Ezin duzu zure historia irakurri zure hizkuntzan. Zure hizkuntzan kontatu duzuna, gazteleraren zain egon behar izan duzu jaso ahal izateko. Eta ematen dit pena bat,
kriston pena. Baina, bueno, badaude gero, alfabetizatu dira, edo autodidaktaki batzu, nire ama eta hurbildu dira gehiago, baina asko ez dira hurbildu, edo ez dute aukerarik izan, eta orduan, bueno, gure benaldi askori gertatuko zaie hori, eta kriston pena zen, ze itzulpenarekin izan dituen, zalantzak edo, proposatu zidatenean konsonitik gaztelerara itzultzea, pentsatu nuen, zer pentsatzen dut ideologikoki ontaz, edo pentsatu gabe neukan esan dut, gaztelara itzuli behar dut, edo gure komunitatearentzat bakarrik, edo, baina, bueno, ja urtebete pasatu zenez, eta ja gure hizkuntzan egin zuen ibilbide bat, bueno, agian bai zabaltzen dizkizu beste ate batzuk, eta bai izan dela betare polita, gero, Espainiako irakurle taldeak ezagutzea, eta dudagabe, liburari beste bizitza bat ematen dio, eta beste realitate batzuk berriz egingo nukeela, alegia. Baina esatu nuen, hau ez, badakit erderazko irakurriko dutela, eta alaxe izan da. Baitugu bizpairu minutu, lau edo, nahi baduzue galdera bat egiteko, eta bestela... Besterik ezean hementxe utziko dugu. Mila esker Nerea, ze interesantea zaren, eta ze goza den zuen zutea. Eta, bueno, nik uste Barroloria irakurtzen gozatu genuenaren erdia gozatu baduzue, zuek, honek merezi izan duela. Eta mila esker berriz ere Inesi, eskerrik asko Nafarroko liburutegiei, topaketa hauek posible egiteagatik. Eta, bueno, hau ez hemen bukatzen, orain biharraren egietan ikuskizuna dator. Eta esan bezala mila esker Nerea. Eskerrik asko nahi benetan, eskerrik asko zuei, segi elkartzen, literatura hitz egiten, idazleak gonbidatzen, eta hori, elkar ikus dezagula sarritan. Eskerrik asko.
azkeneko agia uste dut eserizaretela, guztiak eserita, Nerea Ibarzabal eta Sare Roblesen arteko solasaldi interesgarria entzun ondoren eta atsedenaren ondoren, poesia errezitaldia izango dugu. Mai Sarasua eta Martin Bidaurren eskutik eta beraiekin datozen musikariekin batera. Beraien izenak ez dakizket. Orduan poesia errezitaldiaren izena barkatu biharraren egietan dauka izena, eta Mai Sarasuak idatzitako poesia liburuaren izenburuan oinarrituta dago. Beraz, beraiei emango diet hitza eta kantua, eta hori, gozatu. Eskerrik asko. Ez dut malkorik isuri nahi, iraganaren gorpu zanpatuetan. Ez dut letrarik hiltzatu nahi, orainaren kantu handi nahietan. Lore batek naldu nahi dut, suzko pentzen atzapajetan. Biarko uda behiaren deitzale, gizakia aldatzea posible dela, oiuka dezan. Bueno, eguerdion, entzuten da? Bai? Vale. Mila esker guztioi etortzeagatik. Bueno, gaur hemen Inesek ondo esan duen moduan Mai Sarasuaren biharren egietan liburuko poemak errezitatu eta abestuko ditugu, eta baita beste poema batzuk ere, eta espero dut gustatuko zaizuela. Nola uler, idatziak, bizipenen distantziak bereizten gaituenean. Zorne zaurien gunean, eleak badira mintzen, nola lagun konprenitzen, jadanik ezpaditugu hitz berdinak erabiltzen. Nola uler ene amets hauek nondik datozkidan, ulertzeko perspektiban, belaunaldien arteko arrakala bakoitzeko, zimurtuaz bekokia, ez baduzue eranzten, eraikien berokia. Zuen ametsen tokian erosotasuna jantziz, ez altzaizue antzi, umetxo bat geltokian. Nola uler, orain gazte egin dela, eta aske sentitu nahi lukela lehen zuek egin bezala, pentsatzeko, sakontzeko, dena ez baian jartzeko, eta ustez zuzena den bideari ekiteko. Nola uler, ez duela idatzi nahi zuen epai, eta eskemen menpeko. Umezurtz den umeari, zikintzen den gazteari, ulertzen etzaionari, ez al diozu entzun nahi. Ulertzen dut, ustez behintzat. Borrokaz neka daiteke. Hasieran ez dakigu zer den bizitza, baina ziztu bizian dator. Egan ikasi ez duen txorikumeari zorua datorkion abiadan. Erorketa horri zentzuan on topa, zerekin bete nola aprobetxatu, bizitza norberaren abesterik ez palego bezala. Zenbat izotzok kanpoan, dagdagka dabil jendea, leiotik sota dagdarak, eluja eragiten du, oraindik eta hotzago, hotzago eta hotzago, zenbat izotzok kanpoan.
Zenbat izotzok kanpoan, eta batzuk ies itxu. Etxean giltzapeturik, erosoa delakoan, kortinak etxirik, ikusi nahi ez baina. Zenbat izotzok kanpoan, zenbat izotzok kanpoan, lore izan daitekena, hausak ta beak da gero, goizaldean eskutsik, pentseko izotzartetik, belajari leku egiteko. Izotzok kanpoan, lore izan daitekena. Hor dago azpian, loreen gabia. Zenbat izotzok kanpoan, lore izan daitekena. Udaberria etor dadinean hilda bazaude. Zure haziz loratuko dira larrosak. Udaberri berde ura deitoratu dutenen artetik altxatzearen gogorrak zauritu zizun azal gorritan. Zure heriotzak garrantziarik baduela pentsatzean zu zeu ari zara usten ur eta haragiz gorputza, odolusten gustora ikusiko zintuzketenen atzaparretatik ies. Udaberria, ostiraleko dela jakingo bazenu, pozik hilko zinateke. Baina bakearen sasoia hau bada, noiz letorke, borrokaren sasoirik ez bada. Dena erreala izateak eta dena agerian egoteak estutzen dizkigu gazteo izainak, alboan ez ditugun gurasoen zimurretan ezpaitatza udaberririk. Baina zure biziagatik jarraituko dugu goseari eusten, izanen dena, izan dadinean, izanen bada. Jasan dituzue haien mendeku eta ernegu. Jasan dituzue hemen erruki eta erregu. Autokritika eginez aitortza zor dizuegu. Ondorengoak zuetaz gaizkile ala eredu. Nola oroituko dira gukantzen bazaituztegu. Gugatik hil zineten, eta guk ez dakigu zeren alde bizi. Zabatzen iraganaren baina nonote dago hainbeste sufrimenduren ordaina. Bidea errezabalitz nahiago genuke baina
Zez berdin lirateken geroa eta oraina. Gaur sinetxiko bagenu sinesten zenuten aina. Gugatik hil zineten, eta guk ez dakigu zeren alde bizi. Eman nahi ez duenaren aintzinean eskerako, belaunikatzea ez da inoiz irteten doako. Zapaldurik bizitzea konponbide ez delako, beti jahlitezke dudan egin ziren gauza asko, baina ez dezagun ahaztu zergatik ta zertarako. Gugatik hil zineten, eta guk ez dakigu zeren alde bizi. Zelai batetik nor ez da irteten alagun, gainerak ez bezaukan nora ez da biharamun. Nola gudurako lehen aina arrazoi badugun, zuen ausartiz da fedez nahiko genuke jardun. Ta ea zerbait hobea egiten asmatzen dugun. Gugatik hil zineten, eta guk ez dakigu zeren alde bizi. Bueno, hau da katea poema. A puntua eta B puntua lotzen ditu kateak. Lotzen ditu loa eta nekea, lanaldia eta lanartea, lotutako denbora eta denbora librea. Igarri dezakegu datorkiguna etorkizunik gabeko gurdi honetara igoarazi gaituztenok. Egun bakar batekin aski dugu, bata bestearen atzetik dator. Autobuseko leihoan itsatsi duten afixak itauntzen digu, bihar ordu berean. Aldi baterako edukiko naute hemen, edukiko gaituzte hemen gutxieneko baldintza batzuk betez gero. Moldatu beharko gara sektore honetako ekoizpenaren ordutegira. Ez dugu gehiegi lapurtuko, ez denbora gehiegi alferkerian pasako. Agian kontratua luzatuko digute arduradunekin jabeekin nagusiekin adeitsuak bagara. Oso erraza da haientzat bestela. Gu bezalako milioika batzuk baitaude, ate horren bestaldera. Mundua alderik alde zeharkatzen duen ilara amaigabe bat. Jaten emango dion kate honen zain. Eskakizun. Eskale. Eskari. Eskubide. Eska eta eska. Eske eta eske ari zaizkigunei. Eman nahi ez digunari. Hartu nahi etzaiolako. Etzaiolako hartu nahi. Eman nahi ez digunari. Eske eta eske ari zaizkigu. Eska eta eska. Eskari. Eskubide. Eskakizun. Eskale. Txalotu bezakezuen, hau zuen. Aizu da txaloa eskatzea ere. Hainbeste garai izateko gai, zer daukat orai, dena da galgai, ez dut bizi nahi, noiz kenduko zai.
Botakoen hauten etxerik ez lanik ez dut, aski dirurik. Ez dakit libratzerik izanen dudan kartzelatik. Ez dut uste errepresiorik gabeko gerorik, ez beldurrik gabeko egunik ezagutuko dudanik. Besoak beti besten meneko, sohbalak lujera erortzeko, hipoteka bat defendatzeko, lana enpresaria zaintzeko. Besoak lagun behar juneko, sohbalak eusten ez erortzeko, gure etxeak defendatzeko, lana ingurukoak zaintzeko. Nor kenduko dit eta nor keman, nori kendu nahi diot nik, ta nori eman. Perfekzio faltsuen kondena, diru lehiara gonbidapena, hau da eraiki dudan almena, bankuek kenduko didatena. Indaja amesgaiak hemena, parte izaiteko gonbidapena, hau da eraiki dudan almena, inoiz kenduko ez didatena. Nor kenduko dit eta nor keman, nori kendu nahi diot nik, ta noriem nor kenduko dit eta nor keman, nori kendu nahi diot nik, ta nori eman. Nora eza barnean, barrena lambroz eta aizez. Egin ez dudanaren damuz, izan naizenaren nekez. Hau, ura nuke nahi, baina iruditzen zait ez naizela gai. Nora nahi nara maizeak eta ni ez dulka. Baina bizia buka liteke eta nik nola nezake uka nahi nuena egiteko aukera izan dudala. Lanaren kezkek hartzen didate burua, astuntzen bizkarra kargatzen lepoa. Eta nik lanekoak baino kezka sakonagoak nahi ditut buruan, karga astunagoa nahi dut bizkarrean, baina harinkerian hazi gaituzte. Eta gudu bat da horren aurka borrokatzea. Lansaripeko lanaren kargaren gurpiletik ies egitea bezala. Etorri, baina nola? Joan, baina nora? Lurzola, zulodun zapatek kolpatzen dute, eta mundu hau ez dela guretzat pentsatzen dugu. Hil ziren. Eta ez genuen ezer egin. Zer egin genezaken ba? Haiengandik 5.000 kilometrotara, gobernu ankerra huenpean. Joan gintezkeen arma eskuan harturik haiekin borrokatzera. Okupa genitzaken gobernantza leku guztiak eta gau eta egun hiltzen zituzten bitartean gu bertan bizi. Atxilotuta bukatuko genuke. Baina atxilo egon gintezken haiek hiltzen ziren bitartean. Hitz egin genezaken hurbiltzen zitzaigun edonorekin haietaz, etengabe haietaz, mundu osoa haietaz baizik mintzatuko etzen arte. Elkarretaratze batzuk egitea zen errazena, kartelak eta pankartak kalean. Baina bereziki txio asko idaztea sarean. Hil ziren. Eta ez ginen joan armak harturik haien ondora. Hemen lan egin behar genuela uste genuelako.
Rosa Luxemburg irakurtzen genbiltzan, haiek hiltzen ari ziren bitartean. Eta haienak huts eginen balu, gure errua litzakela ulertu genuen. Europako iraultza eza, ekialdeko iraultzen kondena. Mundu mailakoari mailan munduko erantzun behar. Lanean jarraitu genuen. Antolatzen, baina hil ziren. Lore gorri bat paparrean. Iraultza irria soinean. Eta ea gu ere hiltzen garen, egin behar genuela uste genuena, egiten ari ginela. Hiritar gizakia hiriaren pare. Pareten ertxadura, amaiera gabe. Ez zote zarete bakarrik sentitzen. Ez zote zarete beldurrez jaikitzen. Gizaki mortua uda hegaletan, antzerki ostua zintzilik paretan. Gauaren intziri idorra zintzurrez, gizaki doilorra jantzi nahian urrez, zainetan balego odola besterik, izango genuke bihar partitzerik. Zubi azpietan oantze gabeak, zergatik gara gu ez deusen jabeak. Ez nazazu zaindu, merezi ezpadut. Sentitzen naiz maingu agertu arren zut. Bertso bat idatziko dizut, zeru ertzak estali aurretik. Idatziko dizut, espaloi paretik. Negu beltzak izoztu barretik. Zarenaren grinez izango bazara, ez izatearen neurrien izara, egingo zenuke ez garenerako, mundu bat ikergai ez gauden ontzako. Liburu arteko marra makurtua, etzaizu gustatzen jende samurtua, ez pijama gixan niki zimurtua. Olatu batean igoko zinake itxasertz berri bat lurreratu arte. Baina hemen zaude, ezin kasik deusken, aitona gogoan bastoiari eusten. Nola ez dizute utziko joaten. Nola ez diozun utziko joaten. Ez txiki, ez handi, zure aukera den hiri mortuari. Zaurituen izuez. Aiztoz zulatzen dituzte zuen izateak, ezinez zeharka, izateak zigorturiko izaera zaurituak. Zu aurren izerdiak bizkarraratzean, izan zirenen intziriak daramatzazu. Gorputz izter ertzetan zenbakitua, zuloak zor bazenitu bezala, ziurgabe bizizara, azalazpiko geruza zornetsuak ezkutuan. Zapalkuntzak azkenduko dituzuen ziurtasunak dantzatzen du zure poza zorionez. Bazterrean, zain ez dauzkazun bortxatzaileen ganako izuak usatzen dituzunean. Jo dut begiz gazte, bat datorkit behiz diruz, betea baitu moltsa. Ene gorputza erosiko du lotxaraziko nauten bi ordu, bizi behar jadut, bizi modu. Ez bain lehdetsuak nigan, bula jahtera segidan, bi eskuren ahamazka, antzesten den ajakasta, da ematen didan azka.
bat mamu beste, aukerarik banuen naiz besteen menekoa. Oiu bat eros daitekeena, hau ez da izan nahiko nukena, baina danitaz nahi dutena. Familia gosez mintzen, horregatik hasi nintzen, naizta goizero nahi dutan etxi, nola joango naiz iesi, ni gabe ezin badute Bueno, hau aspaldi idatzitako poema da eta ez dakit Donostia ezagutzen duzuen, joateko ohitura duzuen edo, baina hor San Martineko, katedrala eta Bon Pastor da katedrala. Bueno, inguru hortan eta San Martin kalea eta asko aldatu da azken aldian eta aldatzen ari da oraindik eta gehiago eta duela urte batzuk idatzitakoa, baina gauza batzuk ez dira aldatzen eta uste dut hemen deskribatzen diren gauza batzuk ez direla asko aldatu, tamalez. Donostiako San Martin kalean, katedral pareko arkupeetan, emakume ihar batek kalea zuen etxe. Han botata ikusten nuen batzuetan, bere usaina baino ez aditzen besteetan, jandakoaren arrastoak, zaborra, orbanak lurrean, gaua igaroko zuen ilunean, hotzean, eta goizean, jendea igarotzen hastean, belaunak besoekin bilduta, obretarako esiari begira jarraitzen zuen. Kale horretako eraikin oso bat ustu zuten, ogiari barrutik mamia kentzen zaioneran, hotel bat egin dute etxeak zeuden lekuan. Hotelak, taberna elegante bat du kristalez itxia. Arkupeetan jartzen dituzte aulkiak eta mailak. Inguru horretan ibiltzen dira gazte batzuk, dirudunei erordakiekeena jasotzeko, eta erortzen ezpazaie indarrez kentzeko. Neguan, kaleko berogailuen azpian aritzen dira terrazetan janedanean, sua ikusten da taberna barruan, kristalaren bestaldera. Emakumea aspaldian ez dut ikusi handik igarotzean, eta arrastorik ere asko ez. Tarteka gizon bat egoten da inguru horretan, kaleari bizkarreman da, lotan, botata. Bien irudiak nahasten zaizkit. Kristalaren bestaldeko suarekin batera. Bere lekutik atera eta berotasuna guztiei ekarriko liekeen suarekin batera. Soldadu erratua. Nork ez dauka gorputzean barruran zauritzen duen arantzarik. Maiz, ohartu izan naiz handitu ala, ene barruko arantzak atera eta ehortzi beharrean, ni aurren bizkarrean hiltzatzen ditudala. Kanporanzko geziz jositanago. Sufrituaren ordain, betiereko orbain, ene odol isuriak nor zaurituko zain. Noizbait, arkua ezker eskuan hartua, ene bizkarreko arantza bat gezi moduan jaurtiko dut zuganaino, ea zauritzen zaituen enen mina sentitzeraino.
erasoa eta defentsan ahaztu dituen soldadu erratuani. Arkua eraiki dut, ezkutua beharrean. Gaztetxeko argitan lagunen erdiran, fondo musika den kontzertua hasidan, bozek lastuen oiu begien dira, dantzak ardezala kantuen segida, mundu goibelun ileiotik begira, astero untara mugatuko algira. Ez da baidan sutsu usteen eugiran, parte ezkaren azezkaitezke fidan, seigarren tragoan alkolari tira, nola izan ikusgai edo nola ligan, mundu goibelun ileiotik begira, astero untara mugatuko algira. Atzoko indarrak desagertu dira, nork irabazi du partida, besondo soil bat litzake gazteen satira, batzuk untaz probesten ez balira, mundu goibelun ileiotik begira, astero untara mugatuko algira, mundu goibelun ileiotik begira, astero untara mugatuko algira. Bazeto zen miseriak zituelako igorri. Ez izen, ez jatorri, sufrimenduz hainbat horri, beterik ziren etorri. Bazeto zen miseriak zituelako igorri. Kapitalaren aroan, beharrezten lanindarra nola ilozten den doan, lapurtu hemen latz joan, maiteen mina golkoan, ona zineten etorri, hau hobea zelakoan. Baina norentzat da, nola, gozea, mina, kontrola, beldurra eta odola. Joko honetan diruak baizik ezpaitu axola, bihoztuna biziko da, errukia dariola. Laguntza aldizkakoan, hitz babesleak ahoan, nola hartu bi altzoan, mila badaude kanpoan. Gizarte justuago bat eraikigai delakoan, borroka egin nahi dugu. Borroka zuen ondoan.
Atxilotu ezin den poza darizu Espainetatik. Komisaldegian zaude baina. Saldo ederraren ordaina, tinta usaina daukazu eskuetan. Ez dute zer errateko. Erantzun beharko diezu behin eta berriz. Ea zer erraten duten grebaz irratian, zure ziega zatian arro zaude. Nahiko lukete hau egun bat soilik balitz. Zenbat kale bete, zenbat ikasle, zenbat gazte, izutu egin dira, eta horregatik zauzkate paretari begira. Beste gazte bat duzu ondoan, mugikor bat lapurtu ondoan, hasi zarete hizketan, hizketan eta hizketan. Agian zurekin joango da hurrengoan, eta berriro elkartuko zarete ziegan. Are handiagoa izanen da orduan poza, atxilotu ezin denaren poza. Zoriontasuna izpi bat marraztea da, gauaren ekialdean. Besteen minen asalduran, triparen erdialdean. Altxatzeko indar bihurtzea da, zoriontasuna, esklabuen hartaldea. Zaldiaren galdean, zoriontsu izaitea da. Ura borbor sukalea, ta gu dago gorkalean. Aztalak erretzen dire, jesal aurreko arean, zerra erosotasuna, zorionaren aldean. Zoriontasunaren adibide praktiko bat. Bere urte betetzea eta, bueno. Bueno, orain berriz seriotasunera. Zeren zain. Celso Emilio Ferreiroren poema ezagunak dio. Eguzkia hartzen ari naiz orain. Baina orain arte 50 urte sosegurik gabe egin dut lan. Nagusiari eman dizkiot ene indarra eta ene gaztaroa. Ez daukat deus. Nagusia nire kontura da aberastu ni, bere kontura naiz zahartu. Ondo pentsatuta dena dit zor nagusiak. Nik berari ez diot zor orain hartzen ari naizen eguzkia ere. Hartu bitartean, zain nago. Zeren zain ote zegoen langile zaharra. Zeren zain ote gaudegu orain. Ilabete hasieran nomina, ilabete amaieraren estutasuna iragan izanaren poza. Eta berriz hilabete amaiera itogarria bere zenbaki gorritasunean. Batzuetan hilabete amaiera, hilabete agortzeko egun batzuk, aste batzuk falta direla heltzen da kontu korrontera.
Arnasari eutxi behar zaio orduan, lanak utzitakoan eguzki hartu. Ondo pentsatu zer egin, ahots zaharrekin eta berriekin. Asmo zaharrekin eta berriekin. Munduan daukagun aldi hau, opari emango ote diogu etxe jabeari nagusiari. Besteen kontura ogiarekin eta urdaiazpikoarekin. Lanarekin eta lanartearekin. Urarekin eta ardoarekin. Aberazten denari, edo eskuetan hartuko dugu aldi hau. Eta hilara olde bihurtu. Etorkizunik gabeko gurdi honetara egotzera behartuta gaudenok, zeri men egin erabakiko bagenu. Zer egingo dugu? Gauaren aurpegi zurbila, munduko bazter guztietara abaildu denean. Langilek hotza dute, kale izkinan zain. Esklabutzaren gurpila, onenean ogi apur batzuk, kateak bersortzeko lain. Lehengo munduaren fosila saldu zuten, ikuskizunaren ordain, gizena gizen zedila, gure begien bekain. Aukerak etzeuden mila, naita ez hartu behar genuen gure gain, abiatzea, bila. Eta han agertu zaigu, hortzia urratuz, zaharrean lirain, biharko ederraren aieru humila. Goiza da orain. Bueno, eskerrik asko orain arte entzuten eta arretaz entzuten adi egoteagatik. Honekin amaituko dugu, beraz mila esker, espero dut gustora egon zaretela eta laster arte. Azokan abereak mila, badagoa jangura eta iskan bila. Ertzean somatu dut pairamen isila, gaixoka eta misaja jauzika da bila. Ajapatu dakoten oianaren bila. Amerika handia eta modernoa, abere anitz biltzen duen arranoa. Elefanta astoa eta tximinoa, ni guztien artean zure sekanoa. Penak mozkorturiko katagorriñoa. Txileko kalapita nola ez konpreni, langileak karrikan bizitza eskaini. Borroka baliosa iduri zauteni, bainan ezin bihotza horretan ipini. Ozeano ertzeko
Maputxean izni. Nikaragua aldean iraultzaile finen, Bataskaren arian aintzinatu ziren. Nahi ginuen oro ez dugu ediren, behiro huts berdina ez dugu eginen. Oian hartan usajak miskitoak ziren. Pentsatu nahi mundua hotzean, ni haurra gertzen bainiz bera sekatzean. Basoaren erdian, lujaren ertzean, urtsintxa bat somatzen dudan bakoitzean. Amets bat loratzen da ene bihotzean. Basoaren erdian, lujaren ertzean, urtsintxa bat somatzen dudan bakoitzean. Amets bat loratzen da ene bihotzean. Bueno, eskerrik asko. Julen, Ainhoa, Maili, Martin eta Markel izan gara. Eskerrik asko.